Bai? Bale. Arratsalde on danei, ekingo tseu gaurko ohiko plenoari. Lehenengoa, bidezkoa balitz, aurreko aktaren zirriborroa irakurtzea eta onartzea. 2017ko irailaren 26ko ohikoa. Lehenengo idazkari nagusiari pasako dut berbea, eta gero badakit besteren batek be berbea eskatuko edo eskatu dauela. Aurrera. Ia ba, arazoren bat dekogu mikrofonoekaz. Danak? Casi. Besteak bez, eh? Ah, orain bai. A ber, arazo tekniko bat daukagu da. Bai? A ber, saiatu orain. Bai? Bai. Amatau mesedez, momentu baten, ixotu baten. Bale, badabil, eskerrik asko. Bale. Listo. Bai, arratsalde. Aurrera, mesedez. Bai. Aktaren hirugarren orrialdean, P P-ko zinegotzia den, Garate Mintegi jaunak, adierazten duenean es momento de rectificar un trabajo, aldatu egin da, eta es momento de ratificar, rectificar, ratificarren ordez, aldatuta dago. Eskerrik asko. Han, Eider? Bai, Ixotu. Ahí ba. Ez dabil? Bai, Jon Andonina bai? No puede traducirse, ¿no? Ez, ez da entzuten. Bai, bai. Hurreratu apurtxo bat. Bai. Bai, soilik esateko iraileko aktan ez dekogule ezebez, bueno, ondo ikusten dugula, baina gogoratzie pendiente dagoela uztaileko akta. Eta badakigu luzea izan zala pleno hori, baina eskatzen dugune da, posible ez danez audio akta bat egotea edo, bueno, lehenbailehen akta hori bideratzea, besterik ez. Eskerrik asko. Zeu zer adierazteko honen inguruan, idazkari jauna? Bai, bai. Ramon, itxiko txut, niri. Bai. No, ez da Ontxe, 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 bai. Bai, baina. Sí, somos pro. Pena ematen du. Bai. Orain bai. Lehen ere adierazi izan bezala, gogoratzen baldin baduzue, 5 ordutako plenoa izan zen, eta, nahiz eta atzeratuta izan, audio akta egingo den lehendabiziko plenoa bera izango da. Akta bera, eginda dago, estraktuan eginda dago, eta estraktuan esan nahi du, hartutako akordioak eta aktan, jasotzen direla, eta bertan,. adierazitakoa edo bertan hartutako akordioak beteta daudela dagoeneko. Bale, eskerrik asko. Bigarrena, interesdun gaien berri emotea. Ai, parkatuen. <laughs> Ez que hainbeste buelta mikrofonoakaz. Bozkatu beharra dago, parkatu, bai, akta, bozkatu beharra dago. 2017ko irailaren 26ko ohiko akta, alde? Aho batez. Bigarrena, interesdun gaien berri emotea. Bueno, puntu honetan, dakizuenez, eta betiko legez, eskuragarri daukozuez espediente guztiak, tramitean dagozan gai guztiak, eta baita dekretuak, idazkaritza nagusian. Baina horrezaz gain, azpimarratu nahi izango geneukez, gai bi. Alde batetik, atzo bozeroalien batzordean aho batez, onartu genduan testu bat, eta testu hori, hedabideei helaraziko jakie plenoa eta gero, baina azpimarratu nahiko neuke aho batekotasuna egon zala atzo bozeroalien artean, hain zuzen be, Siriako iparraldean, Afrin eskualdean, Turkiako hegazkinek, bueno, ba, astebete inguru daruela, ba, bonbardatzen zonalde hori, eta, bueno, ba, zelan edo halan gure elkartasuna adierazi nahi deutsegu, bertako biztanleei eta gerra honetan, ba, biktima diren guztiei. Dana dala, bueno, ba, testua, ondoren helaraziko jatzue hedabideei. Eta bigarren kontu bat azpimarratzeko modukoa, hain zuzen be gaur heldu izan dalako, ez dugu eukin astirik, osotasunean eta zehaztasunez aztertzeko, baina nik uste dut albiste on bat dala eta albiste on moduan ondo dago gaur adieraztea. 2014an aurkeztu genduzan alegazioak Arabako Foru Aldundiaren, ibilbide, autobusezko ibilbideen inguruan, udal honek, beste udal batzuen erdian, baina udal honek, aurkeztu ebazan alegazioak onartu izan direzela. Beraz, nik uste dut, bueno, nahiz denbora luzean itxaroten egon, ba, Durangok behintzat, adierazitakoa onartu egin da eta barneratu egin da, Arabako lurralde historikoaren, bai, garraio bide esparru honetan, hain zuzen be, ba, guk eginiko alegazioak. Bale? Uste dut, bueno, gaur bertan heldu dira, da, bueno, pasako dira nik uste dut hirigintza batzordetik, eta bueno, beste barik, albiste ona dan heinean, ba, hona ekarri nahi neban, eta justo gaur heldu direzelako. Heldu delako erantzuna. Hirugarrena, alegazioa ebaztea eta bidezkoa balitz, bide publikoan terrazak eta mahaiak jartzeko udal ordenantzaren aldaketa behin betiko onartzea. Hirigintza, obrak eta etxebizitza batzordearen irizpena duena, 2018ko urtarrilaren 24koa. Idazkari nagusi jauna? Bai, arratsalde on. Udalbatzak 2017ko urriaren 24an hasierako onespena eman zion Durangoko udaleko terrazak eta mahaiak arautzen duen ordenantzaren aldaketari. Akordio hau jendaurrean ezarri zen 2017ko azaroaren 3an Bizkaiko Egunkari Ofizialean argitaratutako iragarkiaren bitartez. Jendaurreko epearen barruan, Juan Antonio Amante Duñaiturri jaunak tartekatutako alegazio bakarra baino ez da aurkeztu. 2017ko urtarrilaren 10ean hirigintza lege aholkulariak egindako txostenaren ondoren, 2017ko urtarrilaren 24an ospatutako hirigintza obra eta etxebizitza arloko batzorde informatiboak ondoko proposamena luzatzen duen irizpena onartu zuen. Lehena, Juan Antonio Amantegi Duñaiturria jaunak bide publikoko terrazak eta mahaiak jartzeko udal ordenantzaren aldaketaren hasierako onarpenari egindako alegazioa ez onartzea. Bigarrena, bide publikoko terraza eta mahaia jartzeko udal ordenantzaren aldaketa behin betiko onartzea. Hirugarrena, ebazpena eta bere edukia Bizkaiko aldizkari ofizialean argi. Depende, ¿no?, de que el municipio esté visto, sea un municipio vivo y además desde un punto de vista comercial es muy importante esa actividad económica. Sin embargo, creemos que con esta ordenanza, estamos también velando por los derechos de la población en general. Y en el caso particular que nos afecta, entendemos que las terrazas a las que hace alusión, ¿no?, la alegación, cumplen con los requisitos que se establece. Entonces, al cumplir con los requisitos, tenemos claro que vamos a apoyar el rechazo a esas alegaciones. Eskerrik asko. Herriaren Eskubidea. Apa, arratsalde on. Bueno, nosotros, en nuestro grupo valora positivamente la alegación que se ha llevado a cabo. Nos muestra que quizás hay que mejorar esta ordenanza e incorporar sistemas de resolución de conflictos entre los diferentes locales comerciales que se están dando ahora, por el caso de la alegación, o que puedan darse en un futuro, ¿no? Se van abriendo determinados locales, comercios y demás. Entonces, creemos que hay que darle una vuelta y que se puede y que podemos mejorar y establecer estos mecanismos de resolución de estos conflictos. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, EH Bildu? Bai, arratsalde on, gure kasuen, ordenantza onartu zen egunean esan genuen bezalaxe, kasu honetan alegazioaren alde egiteko. Beraz, egindako txostenaren kontra bozkatuko dugu eta alegazioaren alde. Lehenengo eta behin hemen ez dagoelako eztabaidagai terrazen ordenantza. Eztabaidatu genuen plenoen ordenantza onartu zenean. Hemen dago eztabaidagai puntu konkretu bat. Eta puntu konkretu hori da zergaitik denda bat baldin badeket Durangon eta nire aurrean, nire erakusleihoaren aurrean taberna batek nahi baldin badau bere terraza jarri, ez bere jabetzaren aurrean, baizik eta nire jabetzaren aurrean, nire erakusleihoaren aurrean zergatik ez dostan baimena eskatu behar. Hori da eskatzen zuena pertsona honek eta uste dugu guztiz zentzuzkoa dela. Are gehiago, oso zentzuzkoa ordenantzan bertan jasota dagoenean, ni taberna bat baldin badeket eta ez badu nahi terrazarik jarri, beste tabernaren batek nahi baldin badau hor jarri terraza, eskatu behar dit baimena. Taberna baldin badeket bai eskatu behar didate baimena, denda bat baldin badeket ez. Eta gu uste dugu oso ondo dagoela Durangon komertzio bere osotasunean babestea, baina dendak ere suposatzen dugu komertzioaren parte bat direla, ez soilik tabernak. Beraz, uste dugu errakuntza bat dagoela ordenantza horretan, jarrera edo jokaera diskriminatzaile bat ahalbideratzen dela era horretan arautuz, beraz, alegazioaren alde egingo dugu eta aurrekoen bezalaxe, esan genuen bezalaxe, guretzako garrantzitsua da ordenantza bat edukitzea gai hau arautzeko, baina ordenantza on bat eta oso erreza zan hau ere ondo arautzea eta ez da egin. Eskerrik asko, EAJ? Bai, soilik esateko labur labur hemen esan egin den bezala, komertzioa bere osotasunean begiratu behar delako guk alegazioaren aurka egingo dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Beharrezko ikusten duzue bigarren buelta? Ez dakit. Baten batek eskatzen badau, emongo dut, eh? Bai? Bai, bai, etxe. Ba, bai, hori joan naz galdetzen idazkari nagusiari. Edozer, beste edozer azaltzeko edo beharrezko ikusten dau baten batek bigarren buelta? Ez? Bale, ba, orduen eskatuko dotzet idazkari nagusiari mesedez azaltzeko, ze apur bat, korapilatsua da, hau da, alegazioaren kontra eta txostenaren alde, bozketa bakarra da, eta hori zelan egiten dan. Bai, irizpidean, agertzen dan bezala bozketa bakar batetan hiru puntu onartzen dira. Alde batetik, alegazioa bera ez onartzea, ondorioz ordenantza behin betiko onartzea eta onespen honi dagokion publikazioa egitea. Hiru puntu horiek. Ez dakit, labur eta Beraz, aldeko botoa emotekotan proposamenari, horrek esan nahiko leuke bertan bera geratzen dala alegazioa, onartu egiten dala, zera ordenantza eta onartu egiten dala publikazioa. Eta kontra bozkatzekotan, izango liteke onartu egiten dala alegazioa, eta ez dala onartzen, zera ordenantza, eta ez dala onartzen publikazioa. Antzeko oso zer? Errezagoa da. Irizpidearen alde, irizpidearen aurka. Irizpidearen aldekoa, esan nahi du, alegazioa ez onartzea, ordenantza onartzea eta publikatzea. Hoxe bero izan dut. Ba, diot, bozketa egiterakoan irizpenaren alde, irizpenaren kontra. Bai, baina ez dakit danok argi dekogun irizpenan zer dagoen. Bai? Argi dago? Danak dekogu argi? Bai? Dinot, galdera handik egoan. Ez, oso argi, Ah, bai. Alegazio hori alde edo kontra egitea, hori dago irizpenean. Irizpenaren alde edo irizpenaren kontra, eta irizpenan agertzen dana da, alegazioaren kontra, ordenantzaren alde eta publikazioaren alde. Bai, baina gu bozkatuko dugu alegazioaren alde Segundotxo bat, eta ordenantzaren alde uste dugulako txertatu ahal dela oso errez eta gure proposamen bat egin genuen ordenantza horretan. Beraz, gure bozka izango da irizpenaren kontra uste dugulako alegazio hori txertatu ahal dela eta ordenantza on bat edukitzea. Hori bakarrik. Ja, bai, ulertzen dut, baina hori ez da eztabaida gai, esan nahi dut, proposamena da irizpenaren alde, kontra edo abstentzioa bale? Eskertzen dut dana dala ekarpena, mila esker. Bozkatuko dugu horretara, argi badaukagu, hauxe izango litzeke proposamena. Hirugarren puntuan gagoz, eta ondorengoa da tenore literala. Alegazioa ebaztea eta bidezkoa balitz, bide publikoan terrazak eta mahaiak jartzeko udal ordenantzaren aldaketa behin betiko onartzea. Hirigintza obrak eta etxebizitza batzordearen irizpena duena, 2018ko urtarrilaren 24koa. Alde? EAJ, Alderdi Sozialista eta Alderdi Popularra, kontra Herriaren Eskubidea eta EH Bildu. Laugarrena. Landako gunearen kudeaketa era aldatzearen gaineko memoria aintzat hartzea. Ogasun pertsonala eta udaltzaingoa batzordearen irizpena 2018ko urtarrilaren 24koa. Atzo bozeramaleen batzordeen adierazi izan moduan, hau izango litzeke, bueno, ba, kontua emote antzeko bat, baina azalpen batzuk eskatu dotzedaz idazkari nagusiari, bueno, ba, jakin daigun zeri buruz gabizen, ba, kontua hartzen. Bueno, memoria bera ez dut jorratuko, baina bai prozedura, ez? Udalbatzak 2017ko otsailaren 9an toki erregimeneko lege xedapenen testu bateratuaren 97. artikuluan aurreikusitako espedienteari hasiera eman zion. Akordio honetan, landako gunea kudeatzeko eta zehazteko memoria bat erredaktatzeko lan batzorde bat sortu zen, ogasun batzordearen baitan. Memoria bukatuta, ogasun personal eta udaltzaingo arloko batzorde informatiboak bi mila eta 2018ko urtarrilaren 23an, irizpena onartu zuen, horretara izendatutako batzordeak egindako memoria aintzat hartzea, bigarrena espedientea jendaurrean erakustea 30 egun naturalez, ohar, 30 egunez oharrak eta aurkeztu ahal daitezen, eta hirugarrenik ebazpen hau Bizkaiko aldizkari ofizialean eta udaletxeko iragarki taulan argitaratzea. Beraz, idazkari jauna, hau une honetan kontuan hartzen badugu, 30 eguneko epea, 30 egun abilak. Epe hori zabaldu egiten da, alegazioak, obserbazioak, ez? Oharrak egin ahal izateko edonok egin ahal dauz, eta ondoren bai izango litzekela, hor, ondorengo pleno batean, ba, onarpena edo ez. Bai? Ondo nabil? Bai, puntualizazio bat bakarrik, jendaurreko epea argitaratzen den unetik hasten da, ez, Bai. gaurko egunetik. Bale. Ba, beste barik, aintzat hartzen dugu pleno moduan. Bai? Eta bosgarren puntura pasatuko gara. Josune Escota Bisbal andreak aurkeztutako berrikuspeneko errekurtsoa ezezteko proposamena. Ogasun pertsonala eta udaltzaingoa batzordearen irizpena, 2018ko urtarrilaren 24koa. Idazkari nagusi jauna, mesedez. Bai. Josune Escota Bisbal andreak 2017ko urriaren 31an ondasun higiezinen gaineko ordenantza onartzen zuen 2016ko abenduaren 20ko osoko bilkuran hartutako erabakiaren aurka berrikusteko errekurtso berezia aurkeztu zuen. Udalbatzak 2017ko abenduaren 21ean izandako saioan aipatutako berrikusteko errekurtsoari buruzko kanpoko txostena eskatu zuen. 2018ko urtarrilaren 23an erregistratu egiten da Joseba Etxebarria Garate letradoak burututako txostena. Txosten hau laburbilduz bat dator diru bilketa teknikariak eta idazkariak egindako txostenarekin. Ogasun personala eta udaltzaingo arloko batzorde informatiboak 2018ko urtarrilaren 23ko saioan udalbatzari ondoko proposamena luzatzen duen irizpena onartu zuen. Bata, Josune Escota Bisbal andreak aurkeztutako 2017ko urriaren 31ko berrikusteko errekurtso berezia ez onartzea, eta bigarrena, udaleko osoko bilkurari proposamen hau jakinaraztea aurkeztutako berrikusteko errekurtso berezia ebazteko organo eskuduna delako. Eskerrik asko. Amata, mesedez. Eskerrik asko. Txanda zabalduko dugu. Alderdi Popularra. Tenemos un informe inicial que defendemos, es el recibido para el pleno de diciembre y con ello nos posicionamos favorablemente en su día en la comisión correspondiente a la inadmisión. Incidimos en la aclaración que se nos ha hecho y no sé hasta qué punto la ciudadanía entiende que se resuelve no en contra de los argumentos expuestos por la recurrente, sino que se trata de no ser el órgano al que corresponde este recurso y se trata de una inadmisión y no de una resolución en contra. Eskerrik asko. Alderdi Sozialista. Eskerrik asko. Bueno, decir que nos remitimos a estos dos informes que tenemos, estos dos informes jurídicos, y que, por tanto, lo tenemos claro y vamos a votar a favor de la inadmisión del recurso. Eskerrik asko. Herriaren Eskubidea. Sí, arratsalde on. Bueno, como ya se ha dicho, hoy se nos propone aquí la inadmisión de un recurso presentado por el IBI que se aprobó por este equipo de gobierno junto al PP en 2016. Esta propuesta de inadmisión se basa, en más en una, o sea, se basa en una cuestión de forma y no en una cuestión de fondo. En cuanto a las formas, no tenemos nada que alegar, hay dos informes, pero sí en cuanto al fondo que no se ha nombrado y del que nos gustaría mencionar algo. Con este tema, nuevamente, tenemos que decir que de aquellos polvos, estos lodos, y nuevamente tenemos que hablar de las consecuencias de las prisas que se tuvieron por aprobar un IBI que terminó siendo desproporcionado y que además está basado en valores irreales. La obstinación de este equipo de gobierno les llevó en diciembre de 2016 a rechazar una propuesta que nos trajeron estos mismos vecinos y vecinas afectadas, y nos ha embarcado durante todo este tiempo, a todos y todas en un proceso que tenemos judicial, recursos y un sinfín de quebraderos de cabeza. Cabe destacar también que esta propuesta vecinal que nos trajeron en diciembre de 2016 se presentó como solución por parte del equipo de gobierno a este problema en 2017. No entendemos cómo lo que no servía en 2016 era una tabla de salvación en 2017. Pero claro, el daño ya estaba hecho y fruto de ello tenemos todas estas consecuencias. Entendemos que si se hubiera escuchado a estas personas en aquel momento, hoy en día no tendríamos toda esta situación. Los vecinos y vecinas afectados siguen esperando la solución que se les prometió, pero nuevamente, una y otra vez, siguen encontrándose contra un muro. Eskerrik asko. Eskerrik asko. EH Bildu. Bai, lehenengo eta behin esan behar dugu argi dauela. Txosten juridikoek esaten dutena, eta horren kontra ezin da joen, bai bere garaian idazkariak esan zuenan, eta kasu honetan eskatutako txosten juridikoak forman aldetik esaten dauena. Baina gu ez gara ezkutatuko argudio juridikoen artean, guretzako hau arazo politiko bat delako eta denok dakigulako zelan heldu garen momentu honetara. Arazo politiko bat sortu zen 2016garren urtean onartutako IBIaren tipuarekin, higizinen zergaren tipoarekin. Uste dut denok onartu behar dugula neurriz kanpoko IBI edo tipo berezia ezarri genula. Zergatik esaten dut denok onartzen dugula, hurrengo urtean, alegia 2017an jaitsi egin dugulako tipo berezi hori, 0,35etik 0,29ra. Onartzen ari garelako neurriz kanpokoa zela, gehiegizkoa zela tipo berezi hori. Asuntoa da, ordaindu behar izan dutena tipo berezi hori 0,35ean, zelan konpondu egindako arazoa edo eurei sortuarazitako arazoa. Eurek bide bat egin dute alde batetik, bere garaian epaitegietara joan ziren, eta gerora helegite administratibo bat sartu dute. Argi dau, forman aldetik ez dela bide egokiena. Baina gu uste dugu politikoki jarraitzen dugula erantzunkizun bat edukitzen gai honekin. Beraz, ezin dugu txosten juridiko hauen kontra bozkatzea, baina bai egin ahal ditugu proposamen politikoak, eta gu mahai gainean uzten dugu hemen proposamen politiko bat. Eta da, denok konprometitzea 2019garren urtean onartzea akats bat izan zela neurriz kanpoko tipo berezi bat kobratu genula, eta gutxienez, etxebizitza guzti honei, eta gu hori pentsetan dugu egiten dela, tipo berezi hori aplikatuz bere balio katastralaren gutxieneko balioa 300.000 euro baino gehiago, barkatu, euro mila eurotik behera dauzen balio katastral guztiei aplikatuz tipo berdina. Eta tipo berezia aplikatuz, 300.000 euro baino gehiago duten etxebizitzei, balio katastrala baino gehiago duten etxebizitzei. Horrela etxebizitza honek sartuko ziren hurrengo urtean tipo arruntan, eta uste dugu 2 urte pasata berriro ere buelta balgara gaur egun dekogun egoerara baina gutxienez konponduko genuke 2016garren urtean egindako arazoa. Hori da proposatzen dugun momentu honetan irtenbidea, argi dagoelako helegite administratiboen bitartez, ezin dela, erabakia hartuta dagoelako, erabakia indarrean dagoelako, erabakia bera legala bai izan zelako, nahiz eta guretzako politikoki neurriz kanpokoa eta hori onartu behar dugula. Eskerrik asko, antza danez nire taldearen izenean nik neuk parte hartuko dut. Nik nire uste apalean, alde batetik gaurko honetan eztabaidagai duguna da errekurtsoa onartzeko modukoa dan edo ez. Eta txosten bi daukoguz, gauza bera esanez, ezin dala onartu, hain zuzen be, onartzeko arrazoi zehatz batzuk direzelako, eta oso estuak nahi baduzue, eta aurkeztutako arrazoi juridikoa ez dagoelako arrazoi horien artean. Beraz, puntu horretan, askoz be gehiagorik ez daukagu esateko. Proposamen bat geunken, gure idazkari nagusiak kontrako irizpidea agertu eban bere txostenean, eta desenpatean hirugarren txosten bat eskatu genuen. Era horretan, dagoena dau. Edozelan be, eta IBIaren kontu honekaz guztiakaz gora eta bera gabizala behin eta barriro, zergaitik izango ete da, por cierto, nik onartu nahiko neuke EH Bilduk botatako proposamena aztertzea. Ez dut onartuko zuzenean gaur eta hemen, baina bai behintzat prest gagoz aztertzeko zenbakiekaz, hau da, zenbakiak eskuan eukinda, zer suposatzen dauen proposamen horrek, eta proposamen horren gainean lan egiteko prest gagoz. Beraz, nik uste dut, seguruenik esparru hori Esparrurik egokiena hori aztertzeko ez dala pleno areto hau, ez bada batzorde bat edo batzordetik kanpo, negoziazioak argi eta garbi gertatzen direzenak, aurreko astean horren agerpen publiko bat eduki gendun, negoziazio horrek gerta daitezela eta gu prest gauz nahi daben guztiaren inguruan eztabaidatzeko. Beste gauza bat da akordio batera heldu edo ez, baina printzipioz berba egiteko eta 2019garren urteari begira, adostasunetara heltzeko be prest gagoz. Bigarren txanda? Baten batek beharrezko ikusten du bigarren txanda? Bai? Bale, bigarren txanda egongo da. Alderdi Popularra? Me posicionaré a favor de lo expuesto por el portavoz de EH Bildu, quien afirma que tenemos dos informes jurídicos, dos y no uno, por petición de quien corresponda, y contra estos dos informes jurídicos, nada en contra, podemos argumentar. La decisión y nuestro voto viene dado por la razón, el sentido común y los argumentos del señor Maeztu. Votaremos la inadmisión. El resto de sus discursos es contar lo ya contado y si es a coste cero, lo agradecemos. Este segundo informe costaba aproximadamente unos 1.200 euros. Gracias. Eskerrik asko. Alderdi Sozialista? Ez. Herriaren eskubidea? Bai. Simplemente, agradecer todas las aportaciones a este proceso. Creo que vecinos y vecinas también lo agradecerán. Hemos tenido varias reuniones con ellas en las que, desgraciadamente no hemos avanzado nada. Y, de nuevo recordar que la participación es muy importante y si hay que hacer este tipo de cambios, este tipo de negociaciones en comisiones o donde fuera, nos gustaría que fueran las comisiones, que se tenga en cuenta también la opinión de la ciudadanía al respecto y en qué les afecta. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. EH Bildu? Lehenengo eta behin, argi daukagu, gure proposamena, gaur botatzen genuen proposamena ez dela gaur onartzeko, baizik eta usten genuelako, bide bat itxi zaiela helegite hau jarri zutenei, eta azken finean, nahiko argi daukagu denbora guztiz eurek erantzun politiko bat eskatu dutela, noski bilatu dute, baliabide juridikoak edo bide juridikoak eurek eskatzen zutena, lortu ahal izateko, eta azkenean hori ez da izan posible forman aldetik, eta horregaitik jarraitzen dugu pentsetan, pelota ez dauela euren teilatuan, baizik eta erantzukizuna jarraitzen dauela alde politikoan, eta horregaitik erantzun bat eman behar diogula. Uste dugu gure proposamena zentzuzkoena dela ikusita, azken finean zein da gutxi gora behera, gune horretan edo auzo horretan helegitea jarri duten auzokideen auzo horretan dauen balio katastralaren bataz bestekoa, eta horregatik proposatzen genuen, tipo berezia kobratzeko balio katastrala 300.000 eurora igotzea 2019an, baina tira, noski, dagokion batzordean eztabaidatuko dugu eta noski, auzokideekin ere, eta kontuak eskuetan edukita, egin beharko da lanketa hori, baina ez genuen nahi gaur ixtea osoko bilkura hau, euren rekurtsoaren kontrako jarrera batekin, eta kito, ez? Uste dugu jarraitzen dugula erantzukizun bat edukitzen. Eta azkenik, Alderdi Popularreko bozeramaileei sola izateko, lasai egoteko, nire parte hartze pleno horretan 50 euro dire, liberazioa ez daukaten zinegotzi guztixen berdina, beria urtean zehar uste dugu kostatzen zaigula 50.000 euro inguru. Ez dut nahi konparatzea nire lana bere lanarekin, baina uste dugu nahiko agerian geratzen dela bere lana hutsaren hurrengoa dela. Eskerrik asko, nire taldearen izenean txanda ixteko, berriro be, adieraztea gure, gogo osoa honen inguruan eztabaidatzeko, eta berriro be esango dut, datuak eskuan eukinda, zenbatekoak eskuan eukinda, eztabaida serioa eta zintzoa eukiteko. Beraz, EH Bildugaz eta gainerakoekaz prest gagoz, eta herriaren eskubideak adierazi dauen heinean be ondo etorria izango da. Badakigu, beste batzuen artean izan duguzala akordioak eta, baina beti dago, ondo etorria logikoa danez. Honegaz bukatzen da bigarren buelta. eta bozkatuko dugu. Bosgarren puntuan gagoz, Josune Escota Bisbal andreak aurkeztutako berrikuspeneko errekurtsoa ezezteko proposamena. Ogasun pertsonala eta udaltzaingoa batzordearen irizpena duena 2018ko urtarrilaren 24koa. Alde? EAJ, Alderdi Sozialista eta Alderdi Popularra, kontra, abstentzioak, Herriaren Eskubidea eta EH Bildu. Barkatu. Seigarrena. Gazte alokairua kudeatzeko udal ordenantza hasiera batean onartzeko proposamena. Ogasun, pertsonala eta udaltzaingoa batzordearen irizpena duena 2018ko urtarrilaren 24koa. Durangorak presidente andrea. Bueno, muy brevemente decir que la ordenanza que traemos para su aprobación inicial, esta ordenanza para la gestión del alquiler joven, regula los requisitos que se deben de cumplir, ¿no? Y además establece un registro para demandantes de vivienda. Entre los requisitos, voy a citar algunos, como es el requisito de la edad, que lo hemos establecido desde 18 años hasta 30. En cuanto a los ingresos, la horquilla de los ingresos brutos anuales va de 7.500 euros a 33.000 euros. Y en función de estos ingresos, será el precio del alquiler, que oscila entre 115 euros y 300 euros. Poco más, decir que las solicitudes se podrán tramitar una vez de que tenga la aprobación definitiva, que para ello va a tardar un mes porque tiene que ir al boletín oficial, su publicación, y posteriormente será a través del SAP donde se puedan hacer las solicitudes. Eso, muy resumidamente, en lo que consta la ordenanza reguladora. Sí decir que empezaremos a dar también más información a través del SAP, de los requisitos más en profundidad, que vayan, porque sabemos, ¿no?, que ya hay solicitudes y demás, pero que el trámite es el que he explicado. Primero, hoy se hace la aprobación inicial y la definitiva será un mes después de su publicación. Eskerrik asko, txanda zabalduko dugu, Alderdi Popularra. Ratificamos la postura nuestra y de la Comisión en unanimidad a favor de una ordenanza que quizá mejorable, el tiempo lo dirá, va a echar a andar en beneficio de nuestros jóvenes y puede permitir, de eso se trata, la emancipación de los mismos, tratando de resolver, en la medida que el Ayuntamiento puede, la parte más complicada, que es el del acceso a la vivienda. Votaremos a favor y nos felicitamos por los acuerdos alcanzados por todos los grupos en la elaboración y redacción de esta ordenanza. Eskerrik asko. Alderdi Sozialista. Sí, decir antes de nada, ¿no?, que esta ordenanza, desde luego, es fruto del trabajo de todas las fuerzas políticas que tienen representación en este ayuntamiento, sin ninguna duda. Es una ordenanza que la hemos trabajado a lo largo de todo el 2017, con lo cual ha supuesto, un trabajo largo en el tiempo. Desde luego que finalmente se ha alcanzado un consenso, no ha sido fácil, pero no solo hemos intentado buscar un consenso político, también se ha dado, ¿no?, diferentes reuniones. La elaboración de esta ordenanza, digo, las reuniones han sido, incluso ha habido más de media docena de reuniones con diferentes colectivos de jóvenes de diferentes sensibilidades. En estas reuniones, incluso en algunas se ha hecho en la Junta de Durango Eraikitzen, se han recibido diferentes aportaciones, algunas de las cuales están incorporadas a este texto. Esta ordenanza, a la vez que se va a aprobar, vamos a poner también, junto a la ordenanza, por supuesto, 6 viviendas para comenzar. Y a estas 6 viviendas se irán sumando más viviendas. Vamos a comenzar con 6. Es una manera de comenzar, que lo teníamos que hacer tarde o temprano, y yo creo que va a ser lo más difícil. Luego, según vayamos incorporando más viviendas, como me han precedido en la palabra, veremos también errores que puede tener esta ordenanza y se irán modificando. Lo que sí quiero decir es que no solo esta ordenanza y estas 6 viviendas, que en principio no pueden parecer una cantidad muy grande, Esto va dentro de una política municipal de vivienda donde se van acompañando con otra serie de medidas que creemos muy importante. Una de ellas es, como todos y todas sabéis, el plan de empleo que estamos llevando a cabo para detectar los pisos vacíos que tenemos en Durango y de esta manera animar a que salgan al mercado en régimen de alquiler y poder tener así, de alguna forma, una oferta real, ¿no?, y más asequible, ¿no?, para el alquiler. También llevamos a cabo ayudas al alquiler y, bueno, yo creo que estas medidas ayudarán a que el alquiler verdaderamente sea una opción real, que a día de hoy, como todos y todas sabemos, no lo es, porque lo poco que hay es muy caro y verdaderamente la gente joven lo tiene aún todavía más difícil. Yo sí, bueno, volveré luego si no a tomar la palabra, pero sí me gustaría agradecer a todas las fuerzas políticas el esfuerzo que han hecho, ¿no?, a la hora, ¿no?, de consensuar esta ordenanza y poder llegar a un acuerdo. Eskerrik asko. Herriaren Eskubidea. Bueno, yo me quería hacer lo primero una cosa, pero ahora que ha comentado la presidenta de Durango Eraikitzen, agradecer que aquí reconozca explícitamente el trabajo de varias fuerzas políticas en la elaboración de esta ordenanza, porque a prensa se está diciendo otras cosas. Entonces, agradezco que por lo menos en el espacio donde vamos a votar se diga que otras fuerzas políticas también hemos participado activamente, ¿no? Pues se van diciendo por ahí otras cosas. Bueno, sobre todo quiero destacar el enorme trabajo de Noemí y Ramón, las personas técnicas que han llevado a cabo la elaboración, comparación, números, las personas que han ido adaptando nuestras propuestas, muchas han sido bastantes, se han llevado a cabo un montón de borradores y quizás a veces les hemos mareado un poquito. Hay que recordar que los jóvenes y las jóvenes son los promotores y las promotoras de esta moción y que son los verdaderos y verdaderas protagonistas de hoy y de esta ordenanza. Formaciones como la nuestra, Herriaren Eskubidea y EH Bildu, nos hemos reunido varias veces con ellos y con ellas para ir incorporando y trabajando, las sugerencias y los trabajos que se iban haciendo en la Junta de Durango Eraikitzen. Ahí es donde nosotros vemos un poco el pero, ¿no?, de este consenso en el contenido, sino un poco las formas, ¿no? Al no haberles incorporado en esa mesa de trabajo a los jóvenes y a las jóvenes como ellos nos demandaron y como durante el proceso nos han seguido demandando. Creo que esta experiencia nos puede servir de aprendizaje para otros procesos similares y generar mecanismos con una metodología participativa para que los diferentes colectivos puedan participar con nosotros y no sea como el eco, ¿no?, lo que les llegue después. Que no solo sirva, ¿no?, que resaltemos la importancia de su aportación y que no solo sirva para hacernos fotos. Simplemente quiero volver a recordar que en este proceso han sido muchas las propuestas y aportaciones llevadas a cabo por nosotros también. Y ya que, a través de las notas de prensa, ruedas de prensa, se ha tratado de invisibilizar este trabajo y estas aportaciones. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. EH Bildu? Bai. Arratsalde on, eta bereziki, zuen ideiekin ordenantza hau aurrera ateratzen lagundu duzuon gazteoi. Gaur hemen badauz batzuk, eta hori. Gaurkoan gazte alokairuak kudeatzeko onartuko dugun ordenantza honekin, etxebizitza eskubidearen aldeko aurrerapauso txiki bat emango dugu. Hilabete luzez, adostasun eta desadostasun askoren ondorioz onartuko den ordenantza honen helburu nagusia, gazteek emantzipatzeko dituzten zailtasunak maila batean apaltzea izango da. Horretarako eta programari hasiera emateko, udalaren jabetzan dauden sei etxebizitza erabiliko dira. Eta dena ondo badoa, uste dugu urtea bukatu aurretik beste 5 etxebizitza gehitu ahalko zaizkiola programari. Kontziente gara 11 etxebizitzak ez dutela gazteen edo ez dutela gazteek bizi duten emantzipazio arazoa konponduko. Baina gaurkoan abiapuntu bat bezala finkatu nahi dugu. Arazoari aurre egiteko modu eraginkorrena, gure ustez, Durangoko udalean dauden etxe hutsak, bueno, Durangoko herrian dauden etxe hutsak alokairuan jartzea izango litzake. Izan ere, gaur egun Durangon 1500 bizileku baino gehiagotan ez dago inor erroldaturik. Hau da, hutsik daudela pentsa dezakegu. Gehiago izan daitezke gainera. Dena dela, datu zehatzagoak hilabete hauetan Pilik azaldu duen enplegu planaren barnean egingo den etxebizitza hutsen erroldan jasoko dugu. Gure iritziz, ordenantza honek abian jarriko duen programak udalak duen edo dituen gainontzeko programen hutsunetako bat beteko du. Alde batetik, badago programa bat gazteentzako alokairu programa izena duena, berez jada emantzipatuta dauden gazteei bideratuta dagoena, non alokairutarako laguntza bat eskaintzen den. Nahiz eta ez dagoen behar bezalako partida ekonomiko batez hornitua, eta ondorioz, berez dagozkien laguntzen 50% inguru bakarrik jasotzen duten. Laguntza honen eskatzailek. Eztabaida hau baina, beste baterako utziko dugu. Beste alde batetik, beste alokairu programa dugu bai, Durango alokairua izena duena, non etxebizitzak alokairu merkatura ateratzea duen helburu. Baina kasu honetan, seguruek jartzen dizkiguten baldintzen ondorioz, oso herritar gutxiri mugatzen den programa da. Horregaitik, garrantzia ematen diogu gaur onartuko den alokairu programa oneri. Programa honek oso baldintza duinak eskainiko dizkie etxebizitza hauetan biziko diren gazteei. Bai alokairuaren kuotan, zein etxebizitzen kalitatean ere. Baina ez dugu ahaztu nahi lan asko daukagula gai honen inguruan. Izan ere, duela urte batzuk areto honetan, etxebizitza hauen inguruan gainera hitz egiten egon ginen bitartean, azaldu genuen ezin ginela mugatu gazteen alokairura edo gazteen emantzipazio beharretara. Egungo gizarte ereduak pertsonak kalean uzten baititu. Hipoteka ordaindu ezin duten etxe kaleratzeak izan ditugu, banatuta bizi diren bikoteak, bakarrik semeak izatea erabaki duten familiek dituzten zailtasunak eta abar luze bat. Beraz, arreta berezia jarri beharra daukagu kolektibo hauengan ere, ongizatea bermatu nahi baldin badugu behintzat. Bukatzeko gogoratu nahi dugu etxebizitza politikaz jasotzen digun diru sarrerak etxebizitzara bideratu beharko genituzkeela. Modu honetan gaur 11 etxebizitza izango direnak etorkizunean benetako alokairu merkatuan, benetan alokairu merkatuan eragiteko gaitasuna izango genuen. Hau da, alokairu publikoko etxebizitza parke handi bat behar dugu, alokairu sistema hau behintzat moldatu nahi baldin badugu. Hor daukagu gure etorkizuneko erronka eta ardura. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. EAJ? Bai, arrastion. Pozgarria da guretzat gaur ordenantza hau hona ekartzea bozkatzeko, eta pozgarriagoa liteke eta halan dirudi berau onartu egiten bada. Eta pozgarria da ez dalako lan erreza izan, luzaroan landu dugu, baina luzaroan landu dugu halan beharrezkoa izan delako. Lan benetan neketsua izan da, ez da izan ez ahuntzaren gauerdiko estula, batzarretan egon garenok badakigu zenbat buruhauste sortu dizkigun ordenantza honek, egunero sortzen zitzaizkigun egoera berriak, eta hau azaltzen bazaigu, eta hau gertatzen bada, eta hau lan egiten badugu, ziur gagoz danok, eta uste dut ez naizela erratzen, hobekuntzak egiteko aukera ere izango dugula, eta beharra baita be eguneroko lanak agerian jarriko dizkigu egoera batzuk zeinetan pentsatu ere egin ez dugun, baina uste dut denak gagozala prest lantzen jarraitzeko. Gaur pozteko eguna da, pozteko eguna eta batez ere eskerrak emoteko eguna. Eta lehendabizi ez bertan egon garen alderdi guztioi, baizik eta herritarrei, bereziki beraiei parte hartu dutelako eta etortzeko lana ere egin dutelako. Eta gero bai, gero alderdi politikoei, guztiei eskerrak eman, uste dut guztiek ekarpenak egin dituztela, guztion lana izan dela, batzar horietan ni daukadan oroitapena ez da izan, sigla edo hizki batzuen azpian gengozala, baizik eta ordenantza bat lantzen, gogoko egin dugun lana izan da, uste dut pozteko modukoa dela eta onartzen baldin badugu pozgarriagoa oraindik. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Baten batek bigarren txanda beharrezko ikusten dau? Baten batek? Bai. Ba, orduan galdetuko tziet bestiei be, bale? Alderdi Popularra? Ez? Alderdi Sozialista? Bai. Sí, bueno, referente a ese comentario que se ha hecho, que ha parecido que solo es de tres partidos políticos, bueno, decir que en un primer lugar esto viene de la legislatura anterior, de un acuerdo que se hizo para unos presupuestos entre el Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista. Posteriormente hemos llegado a un acuerdo con EH Bildu, pero no exclusivamente para esto, sino para lo que es la política municipal de vivienda, insisto, donde son diferentes las actuaciones para llevar a cabo. Sí es verdad que había una sensibilidad por EH Bildu que quería trabajar en ello y nos parecía perfecto, sin más. Desde luego que están invitadas el resto de fuerzas políticas y vamos a estar encantadas. Pero sí es cierto que se ha hecho un esfuerzo importante también por EH Bildu en el sentido de poder llegar a acuerdos que no han sido nada fáciles. Entonces, sí ha habido una fase en la que ha habido que contar esos acuerdos y en qué han consistido. Y es lo que hemos hecho. Eso no quita valor al trabajo que se ha hecho en Durango Eraikitzen y recibiendo al colectivo de jóvenes, sean los que han venido a la Junta y otros que lo han hecho por otros canales y de otras formas. Yo creo que lo importante aquí, y yo sí lo quiero poner encima de la mesa, es que finalmente esto va a salir por unanimidad. Y yo me quiero quedar con esa idea. ¿Por qué? Porque estamos hablando de unos recursos económicos que cuestan muchísimo. No solo ponerlos en marcha, sino conseguirlos. Nos está costando horrores para que estas viviendas salgan al mercado. Y esto es un inicio, es un primer paso, porque como bien se ha dicho desde EH Bildu, a lo que vamos es a tener un parque en condiciones de viviendas municipales para el alquiler para jóvenes. Estamos poniendo las bases para ello. Entonces, yo no quiero que aquí hoy se ensombrezca esto porque que si solo han trabajado unos o otros. Yo creo que es algo de todas las fuerzas políticas y me parece importante decirlo. Eskerrik asko, Herriaren Eskubidea. Pues nada, seguir un poco, es tan sencillo como cuando se pregunten sobre lo que estamos aprobando hoy, se diga lo que ha pasado y ya está, simplemente, y nos ahorramos un montón de debate. Yo sí quiero insistir en que hay que seguir trabajando en un parque de viviendas, porque como aquí se ha dicho, inicialmente son 5, a corto o medio plazo pueden ser 6, pero que tenemos otras líneas de trabajo para ampliar ese parque, pues a través de otra de las propuestas de los jóvenes y de las jóvenes, que era lo de hacer convenios de colaboración con entidades bancarias en el que esas viviendas vacías pues se pueden incorporar a este parque para dar una oferta importante, ¿no? Porque ya también se hablaba, o se ha estado hablando también que nos queríamos comparar con Viena, ¿no? Entonces, Viena tiene 220.000 viviendas, apartamentos en el alquiler, el 60% de la población vive en casas protegidas, el ayuntamiento impone precios máximos de alquiler, limitando la construcción de viviendas unifamiliares y abogando por apartamentos de mayor densidad, 4 plantas, no 17, pero de calidad, eso es muy importante, la calidad. Y todo ello con gran participación ciudadana. La vivienda protegida y su rehabilitación se saca solo en régimen de alquiler. Entonces yo creo que ahí tenemos unos pasos, tenemos un espejo, una guía donde seguirnos para que todos los procesos relativos a lo que es vivienda, pues podamos ir en esa línea y no sigamos un poco cayendo en el error de vivienda de compra, etcétera. Porque es importante no solo en este sentido, en el colectivo que estamos hablando de jóvenes, sino porque la vivienda es un problema transversal a toda la ciudadanía, a un montón de colectivos que tienen problemas con la vivienda y creemos que debemos seguir trabajando y peleando en ese sentido. Y nada más. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, EH Bildu? Ez? EAJaren izenean nik neuk berba ingo dut. Eta nire taldearen izenean esango dut, pozarren hartzen dugula pleno areto honetan ikusi izan dan, nahia eta grina, alkarregaz akordioetara heltzeko. Nik uste dut hori dala, herritarrek hainbat bider eskatu izan dozkuen zeozer, uste dut ganera, zor deutzegula, saiakera egitea behintzat zor deutzegula, eta, bide horretan gabiz. Kasu honetan eta sortzean, Pilar Riosek azaldu dauen moduan, EAJ eta Alderdi Sozialistaren arteko akordio bat izan zan ondoren eta beste eremu batzuei begiratuta EH Bildugaz, eta, ikusten dut Herriaren Eskubideak be, nahi hori adierazten dauela baita Alderdi Popularrak be, beraz, danak gagoz konbidatuta mota guztietako akordioetara, Herriaren Eskubidea baita be, eta pozarren hartzen dugu zuen, ekarpen hori, eta kontuan hartzeko modukoa izango da aurrerantzean zelan ez gure alderditik eta gure gobernu taldetik noski baietz. Eskerrik asko. Bozkatuko dugu. Seigarrena. Gazte alokairua kudeatzeko udal ordenantza hasiera batean onartzeko proposamena. Ogasun pertsonala eta udaltzaingoa batzordearen irizpena duena, 2018ko urtarrilaren 24koa. Alde? Aho batez. Zazpigarrena. Euskal Herria Bildu eta Herriaren Eskubidea taldeen mozioa geltoki zaharra bertan behera botatzeari buruzkoa. Sarrera erregistro honegaz, 2018ko urtarrilaren 23koa. Nori pasako dotzat? Bale. Orduen galdera, atzo eban galdera, baina ez tostien erantzunik emon, zuek hasi eta amaitu txanda. Bale, oso ondo. Aurrera, mesedez. Arratsalde on danoi. Bueno, barriro hemen gauz, sei hile berandu hau estazio zaharrai buruz berba iteko. Pasan uztailien mozioa aurkeztu dundun, esaten mesedez, estazio zaharra botateko egin zan lizitazioe atzera botateko eta gelditzeko. Hau bera botaten, estazioe bera botaten, gasta gure zien 1,2 milioi euro horrek eraikine bera eraberritzen eta beste erabilera bat emoten inbertitzeko eskatzen gendun. Esan moduen, 6 hile pasau diez ordundik, eta 6 hile honetan, lizitazio hori izanetik 6 hile pasau diez, eta ordundik, nahiko gauza pasau diez, edo nahiko berba eta nahiko gora behera egon diez estazio honen arire. Alde batetik, eta gure ustez oso garrantzitsu dana, herri eskaera bat egon da, edo sinadura bilketa batzuk be egon diez. Alde batetik, lehenengoko izan zana, uztaileko pleno ostien segiduen izan, sinadura bilketa bat, change punto org plataforma bidezko eta 1500 firma batzera heldu dana, eta gero bestetik, egon zan bai, beste Durangoko pertsonalidade batzuk, martxan ipineko sinadura bilketa bat, zeinek ixe 500, sinadura batu dabezan. Bi honek eskatzen zabien eraisketie bertan bera geratzie eta herrixen historixan parte zan eraikin hori mesedez mantentzie. Herritarren mobilizazio bat egon zan, sinadura bilketa honen bidez, baina antza, ixe 2000 pertsonek sinatutako manifestuk dinoena, manifesto honek ez dotzie oin aste pare bat parte hartze eta transparentzia sarexe jaso dauen udal gobernu taldiei ez dotzo askorik ardura ixen. Ixen leike, sari hau lortzeko bai, gobernu talde honek, 60.000 euro pagaten dabezan moduen euren argazkitsuek etarateko. Kuriosu ez da zein kasuen ez dala gure alkatea hartu kaskoaz buruenan bertan, gruan onduen, premixo horrek lortzeko bai arrazoiek transparentzian eta parte hartzetik haratago egotie. Eta premixoei buruz berba egin, hasite, esatik komeni da bete, beste datu kurioso bat. Egoten bada Durango memorizia, kultura eta ondarien inguruen, zer esan aukin aldaben eragile bat, hori uste dut, duda barik, Gerediaga elkartia dala. Gerediak, martxan ipintzeko azokiek ipini dau, Durango euskal kulturaren zentruen eta hori, mila bider, eskertute be labur geldituko intzikez. Baina hori bai, Gerediaga elkartiek, eskatzen dauenien memoria, kultura eta ondarien izenien eskatzen dauenien estazio ez Gerediaga elkartiek, berak elkarte moduen, baizik eta bertako, kide askok eskatzen dauenien estazio bera mantentzie eta memoria eta memoria ondare eta kulturaren izenien ez botatie, kasu horretan hau kasurik ez eiki, ez da? Eta gero hipokresia honei, hipokresia hau kulminetako, zerro barik baino, oraingo asteburuen Sabino Arana Fundazioek, P N V-en Sabino Arana Fundazioek, P N V, Sabino Arana sarixe mototziek Gerediaga elkarti berai. Eta esaten da hurrengokue. Eta justifiketan sari hau, porque Gerediaga Elkartea ha desarrollado una ingente y modélica labor de investigación, protección y difusión del patrimonio histórico, artístico, cultural y etnográfico de Durango y su comarca, y su comarca y de recuperación de la memoria histórica. Hori kasu ezein ostien, gauzak itxi bide horretarako. Eta logika hau jarraituz, hor egongo da PNV eta gure alkatie bera bai, memoria historikoei buruz, berba itxerakuen, haue berba eta diskurtso ponposuekin betetan. Eta seguru, ukingo dauela, ezta? Diskurtso honek egitxik, zozer ukingo dauela, ez dutan hori. Baina hori bai, memoria historikue, ondari eta kulturie zementua ez da dirua ez toketan nien, txoketen zen, alkarrekin txoketan zenien, hor sortzen diz arazoak, ezta? Quevedok esan esan moduen, poderoso caballero es don dinero. Y qué decir también de las dos concejales del PSOE, ¿verdad? Ya recordamos en julio que esta estación fue un centro de lucha sindical importante en el pueblo, que fue la cuna, además, del nacimiento del sindicato UGT y que tuvo mucho que ver también en el nacimiento del PSOE del pueblo. Como partido, que por lo menos en sus siglas tiene una esencia socialista y obrera, Bonitas palabras ambas, deberían de haber prestado más interés a lo que los historiadores del pueblo dicen sobre la estación. Supongo que no lo habréis hecho, porque si no os habría dolido mucho más darle el apoyo al derribo. Y es que, como le pasa al PNV con el dinero y el cemento, a vosotras os pasa lo mismo con los pactos. Que los pactos, al ser tan antinatura y tan decididos en altas esferas, que luego en el pueblo es más difícil justificarlos y defenderlos, y os tenéis que tragar algún que otro sapo, algún que otro derribo y los principios que fundaron vuestro antaño respetable partido. Ganera, guzti hau inje dau ganera. Eta eraizketi botata dau, nahiz eta Azaruen patrimonioa bildu zan, kultura eta kultura ondare izendatzeko eskaeri bihurtu zan. Patrimonio jaso haben abenduen eskaera hau, eta patrimonioa ditugu gendunin be bai, ia resoluzio hauren nondik norako jakiteko, ba haurek ez oskuen zelan, bertako jentiek ez oskuen, zelan resoluziorik egon ezien, egon ez dagoen bitartien, elitzikela komeniko estazio bera botatie, legiek berak, euskal ondare kulturalen legi, euskal legiek, halan esan daulako. Ez dala komeni, bueno, ez dala elitzikela birko, holako ondare kultural izenlek esan, eraikinek, bertan bera botatie. Baina halan izen da eta eraizketi emon da, orduen horren inguruen be bat ematek bere responsabilidade hartu biko leukela uste dugu. Eta mozioen badioen moduen, eraisketa hau uztailien egin zan, bueno, ez, eraisketa hau, eraisketa honen lizitazioa uztailien bertan egin zan, eta, 8 hilekotako epi emon zan, eraisketi bera emoteko, hau da, martxorako egon biko litzike, egon beharko zan eraisketi egin je. Martxu orduko, bi hilarin hau bertan, bueno, eraisketie gauzatuta egon da. Eta kurioso da zelan, gaur, notizia azken momentuko barri moduen saldu gure izendan estazinorako sarrera emergentziazko dinuen horren, estalketi zelan salduan gaur, azken momentuko barri moduen. Estalketa honen lizitazioa, eraizketien beraren lizitazioaz egun berdinen eta momentu berdinen izan, hau da, lizitazio hau, estalketa honen lizitazio hau, pasadan uztailetik egin dauen, lizitazioa da, eta epie, hau egiteko epie, estalketa hau gauzatzeko epie, eraizketena baino ondino laburrago zan, 6 hileko epea bat daukon estalketi emoteko. Hau da, 6 hileko epie egon zan, Durangarrek eta Durangarrak ez dizenak hainbestetan eskatu dabien, estazioko sarrera horren, lurpeko, ui, ur, lu, ur, urpeko, igual, holan esan dago gehiago litzeke, urpeko, sarrera horren, estalketi emoteko. Baina zer dizen, prisak, zer dizen prioridadiek, ez da, lehentasunek P N V-ntzako eta Eusko Trenbide Sareandako, ba, inongo, botateko inongo prisaik ez daukon, ez dauen unkin, estazio zarra, fetxi baino arina botala, eta hainbestetan, hainbeste urtez eskatzen ibili izan, herritarrek eskatzen ibili izan, sarrera horren estalketa, epez kanpo daula ja horren, gauzatzie. Baina, bueno, lizitazioko, epia amaitu eta amaitzen dan egun, justo egun horretan, eta gaurko moduen, eta izan da notizia bat, azken momentuko barri bat izango lako moduen. Eta, bueno, honek garbi erakutsi dau behintzat, zeinan Eusko Trenbide Sarien eta Durangoko udal gobernuen, lehentasun, ez da? Ez dala garraio publiko erabiltzen dabien, herritarrek, modu duin baten erabili garraio publiko hori, baizik eta, lehentasun eta importantzia izango dutzela zementu eta diruz eta dabien, pelotazu behi. Orduen, halan aurtengo negu honetan, ba, jarraitu beharko bajatzen, oin artino moduen, este treneko sarrera hortatik euripien eta lurpeko estazio batera bajatzeko, gure herriko hogeigarren mendeko historiaren zati garrantzitsu baten ruinak aldamenien deko zuen bitartien. Hau da zuen gestinue. Eskerrik asko. Txanda zabalduko dugu. Alderdi Popularra. Leo en el texto de su moción: muerte dolorosa para la ciudadanía. Lo meditaremos. Creo que es una expresión que se podía haber aplicado con más sentido en otras ocasiones, pero vamos a lo que vamos. La demanda de que la estación fuese declarada patrimonio cultural la deberán argumentar mejor y documentar. No vale con lanzarlo así. No, no vale. ¿No será que se quieren posicionar en contra de lo que sea? Si blanco, pues fácil, en contra, negro. Y viceversa, como ocurre con la futura forma de gestión de Landako Erakustazoka S.A. Si negro, pues fácil, en contra, blanco. No creo que debamos dedicar más tiempo a la antigua estación. Vamos a un Durango sin la antigua estación. Sobreviviremos, se lo aseguro. Eskerrik asko. Alderdi Sozialista. Eskerrik asko. Bueno, decir que este proyecto se diseñó hace más de 10 años. La nueva estación se inauguró en 2013 y la entrada de esta nueva estación desde un inicio ha sido provisional. Y ha sido provisional porque es una entrada que no es accesible, no está cubierta y, por supuesto, necesita ser destinada al fin para el que se creó, que no es otro que una salida de emergencia. El derribo de la antigua estación va a permitir construir y abrir la entrada principal. Por lo que ese derribo tenemos claro que era necesario y que estaba previsto desde su inicio, en su diseño. También me gustaría dejar claro que el derribo nos permitirá unir dos calles, como son Herriko Gudarien con Sasikoa. Esto nos va a permitir a la vez que haya una mayor permeabilidad, accesibilidad al centro de Durango. Eso es todo. Eskerrik asko, Herriaren Eskubidea. Sí, bueno, por ir un poquito por partes, bueno, en primer lugar, el recurso a patrimonio no creo que haya que argumentarlo más, sino lo que hay que hacer es resolverlo, y hasta que se resuelva no se debió tirar ese edificio. Será patrimonio quien diga si es considerado o no, pero hasta entonces no se debió tirar ese edificio y se ha tirado. Antes de venir aquí leíamos un poco sorprendidos la gran notición de que se va a cubrir la entrada que se hace actualmente a la estación. La verdad es que no entendemos cuánto dinero hay que gastarse, ya que van muchas obras de mejora para una salida de emergencia. Lo que la ciudadanía está reclamando no es una mejor salida de emergencias, lo que está reclamando es una entrada digna. En cuanto al proyecto, que se dice que estaba prevista el derribo, estaba previsto muchas cosas. Estaba previsto un edificio de 7 plantas que iba a dar cabida a esta entrada. Este edificio no existe. Eusko Trenbideak dice que, perdón, Eusko Trenbide Sarea dice que no tiene previsión de hacerlo. Entonces igual nos pueden explicar o aclarar cuándo se va a hacer este edificio, cuándo se va a hacer la nueva entrada y cuándo Durango va a tener una entrada digna y segura a la estación de tren. Pero bueno, centrándonos en un poquito lo que queríamos traer hoy, queríamos recalcar que son más de 125 años los que han pasado desde que el ferrocarril comenzó a dar servicio en Durango. Miles de personas y miles de historias que han surgido desde entonces, que son parte de nuestras vidas, que son historias de nuestras amas y de nuestras aitas, y son historias de nuestras amamas y de nuestros aitites, y son también nuestras historias. Hace 6 meses trajimos este mismo tema aquí y desde entonces, como se ha dicho, casi 2.000 personas han firmado para conservar todas estas historias que veían reflejadas en el edificio de la antigua estación. Desgraciadamente hemos visto que nuevamente no se ha querido al menos escuchar a esta parte de la ciudadanía. También se ha argumentado en determinados momentos que no tenía un valor, que los técnicos no se lo daban. Sin embargo, hemos escuchado numerosas opiniones de personas relevantes en este tipo de ámbitos, como por ejemplo Juanjo Leizola, que recordemos que es doctor en Historia Contemporánea, impulsor, alma mater y director desde 1982 del Museo Vasco del Ferrocarril de Azpeitia, y que defendía, en su opinión, que este edificio debía conservarse. Creemos que es un momento triste, ya que lo que ni siquiera la aviación legionaria pudo destruir, finalmente ha tenido que sucumbir ante los intereses urbanísticos. Y a día de hoy ya nadie nos podrá devolver lo que al menos creemos que histórica y moralmente era patrimonio de los durangueses y de las duranguesas. Pero es que además del valor histórico que tenía este edificio, la ciudadanía hemos comprobado desde que estamos en esta institución que nos reclama una y otra vez la falta de espacios que tenemos para dar servicios, para ponerlos, para dejárselos a asociaciones, a la ciudadanía, y en innumerables ocasiones hemos recibido las mismas respuestas en las comisiones, y es que no hay espacios, no hay recursos, y parece ser que los que tenemos, además, apostamos por derribarlos. Nos parece triste y preocupante, además, que nuevamente hemos tenido una oportunidad de dar la palabra a la ciudadanía y no se ha hecho. Y la pregunta que desde entonces nos estamos haciendo es por qué este equipo de gobierno ha aprobado una ordenanza de participación ciudadana y más de 4 meses, después de más de 4 meses, aún no se utiliza. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. EAJ? Bai, labur egingo dut. 5 minutu baino laburrago, gatxa bai da hitzekin nahaste borrastea egiten duenei erantzuna ematea zuzenki. Baina tira, denok dakigu hau ez dela azken hilabetetako asunto bat, aspaldi urteak dira, jada hau planifikatuta zegoela, askotan esan egin da, sarrera duin bat eman behar zaiola geltoki berriari, eta orain sarrera berri hori, sarrera duin hori ematerako orduan ez dugu nahi geltoki zaharra botatzea. Denok entzun duguz, ahotsak esanez ez dadila bota, baina badirudi batzuek hemen ez dituztela entzun, nik pertsonalki, ez dinot nire alderdia, baizik nik neuk entzun egin ditut baita be ahotsak esanez ia noiz botako dugun. Beraz, 1500 gehi 500, 2000 sinadura egon daitezke, ez dakit daturik dagoen kontrako erabakia hartzeko sinadurak dauden edo ez, baina iritziak danetarako egon dira. Geltoki zaharra ez da euskal ondare bat, halan esan du Eusko Jaurlaritzako ondare sailak, beraz ez da guk esan dugula edo guk begiratu behar dugula, hori esanda dago. Geltokia bota behar den edo ez, ez da izan gure erabakia, ez da izan Durangoko Udala, batez ere geltokia behera bota duena, eta ez da izan Durangoko Udala dirua jarri duena. Beraz, hitzak esatekotan, esan ditzagun orden bat jarraituz, nahaste borrasteak egin gabe eta herritarrak nahastu gabe behin eta berriro. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, eta txanda ixteko, Jesus, barkatu, Euskal Herria Bildu. Bai, bueno, lehenengo eta behin esatie, PP-ko bozeramaileei ez dala hau, zen kontra jotie, ez da zurixe baltza, ez da gauza bat, ez da, gure diskursu ez da ezen kontra jotie, gure diskursu gauzen aldeko da, guk memorixen alde gauz, eraikin historiko horren alde gauz, parte hartzen alde gauz, eraikin publiko hori barriro berabilen alde gauz, zeuenak ez hauzi baina ez hauzi jende parte hartzen alde, ez hauzi eraikin publiko hori, beste berrerabilera bat emotin alde, ez hauzi memoria eta historia mantentzen alde, ezetzko blokie hemen, ezetzan alde gaitxik egiten dauena, ez da kasu honetan gurie. Ezkerra aukin alde egiten dau beti, ezetzan inguruko lako jarrera, halako tendentzia bizioso bat ukin alde egiten du ezkerrak, baina oin kasu honetan desde luego ez da holan izango, kasu honetan ez da holan sortau. Eta, bueno, gero esan da, sarrera hau provisionala dala, eta beste bat hau planteatu dauela, edo holan emoten da, aitzera emonda behintzet. Nik gustu baten jakitie eta P S-ko, bozeramai esatie, esan dixela ointze bigarren ia ukiten badauz, eta gure badau behintzet, esan dixela oin bigarren, hitze hartze horretan, ia ze proiektatu dauen, ia berak badekixen zer dauen proiektute, ze, bulego teknikoengana jo gendun oraingo urtarril erdixen, eta bulego teknikoek ez eukiela inongo ideiak bez, ze beste sarrera dauen planteaute, ez zegoela ez planoik, bere garaixen behauela pentsaute, esan da, egoitzi ekarri izan da, Euskotrenek egoitzi ekarri izan ona, eta bertatik sarreri egongo zala, eta holako, megaproiektu horren partetako baten egongo zala sarrerie, baina, ondo dakigun moduen ez da ingo, Euskotreneko egoitzi ez da hona ekarriko, eraikin hori ez da ingo, orduen Esan dizkile berak, jakiten badau eta hainbesteko informazio badeko, Durangoko bulego teknikuek dekona baino informazio gehiago badeko, esan dizkule hemen, ia ze nun, zelan eta ze epetan edo egingo diesan, egingo dan sarrera berri hori. Eskertuko genunkela, ze galdetzen ibili gara hori eta ez dago inok ez dozku jakin erantzuten. Eta gero esaten da bai, ez da, ja, berandu gabizela, ja dana egin dago ez dengala kejetan, esatie lehenengo eta behin, ez dala izen, ez dala hau lehenengo konmozioa honen inguruen une, uztaileko bezala izen lehenengo konmozioetara gendune, EH Bildu osatzen dugun, alderdixek, orain dela 10 urte be bai, posizio hau zien, makroproiektu eta zentzubako proiektu honen kontra be bai, ja bere garaixen be bai posizio hau ziela, eta honen kontra ja bela, zabela gureko, holako, bost horrek, bost torre txarrek egingo zauzen proiektu faraonikoetan ez zelako sinesten. Eta emoten dauen hemen, ekinien eta zentzu barik be kontra beti hormin kontra, kontra, kontra joten dabiena, zeuek zaiela, ze hemendik, oin 10 urtetik hona, uste dut nahiko aldatu dala egoeri Durangon, egoeri Euskal Herrixen, eta egoeri Europa osoen be aldatu dala, nahiko aldatu dala azkenengo 10 urteetan, eta jarraitzen dabenak, ezetz ez pasauz balitze moduen, lehengo, megaproiektu faraonikuek, aurrera erun geran, ez gara gu, desde luego, zeuek zaie. Eta gero, P N V-ko bozeran bai izatie, ez dut duetan, egongo zanik, estazio botatin alde egongo zan jentie, eta nik be entzun izen duaz alde egongo zan jentie. Horretako formula ikonen hau zetan, eta ez badau zenbat pertsonak, ez ezin bozu jakin zenbat pertsonak zietz gura behin hori botatie, aprobetxetie eta baliatzie, oin, urrixen aprobau berri eukin egun parte hartze ordenantza, hartu eta deitu herri galdeketa eta herrixi galdetu, ia zein edekon, ia zein urten daben honek 2000 sinadura horrek baino jente gehiago gure daben botatie, ia gure zaben botatie ez da zein. Hola bada, aurrera, eta legitimidade osoaz botako zu orduen, eta Durangoko herrixiek halan eskatuta botako zue, baina, esan izena zuk zure bat bat heldu izena, zuri bat batek esan izena, ez da zein alde dauela, ez dago ez esan gure, guri, beste 2000 pertsona horrek ez daben esan gure zer moduen, baizik besterik badauela interes bat eta horren inguruen berbaiteko, eta horren inguruen bere iritzi emoteko. Eta ganera, esan duzu, kultura sailburuak esan dauela, ez dakola, balio kulturalik, ez dakola, Zupiria berak esaben, kultura sailburuak esan berak, Durangarren esku izan da, Durangarren esku dauela horrekin, eraikin horrekin zer egin da zer ez egin. Berak esaben, Jasone Agirrei erantzuten, EH Bilduko parlamentariek erantzuten esan zaben, haurek ez dabela uste ezebez, ez tekela interes, espezialik eraikin horretan, baina horrekin zer egin, Durangarren esku izan dabiela. Hori Zupiria berak esandako, kultura sailburuek berak esandako gauza da. Eta ez, erabili ja bai, ez da, eta gero, erabiltzen be bai uztailien, justifikau zan, eta esan da bai, ez da, diot, oin P S-ko bozeramaileek esan da bai zelan, sasikoa eta herriko udarien kalea batuko zen bial baten gure izan dela, enbidala hortik bai, ez da? Eta hori esan zauen uztailien esan daben, P N V-ko bozeramaileek, hori, parte hartze foro baten erabaki zala, eta hortik egindako, mugikortasun planien oinarritu zala, hor, horreta, bial hori plantetako, esan digun orduen ze gehiago ze, bial gehiago plantan dan. Mugikortasun plan horretan bai, bial hori egiten zan, eta lehenengo eta behin egiten zan bial hori, aurreikusten zalako espazio horretan, 683 etxe bizitza gehiago egongo ziela. Hau da, trenak libre itxi dauen espazio horretan, aurreikusten zalako beste 683 etxe bizitza gehiago egongo zala, eta horrek bertan trafikoa asko handituko duelako. Eta esan, aurreikusi, herritarren bizitzak, soluzionetako eta trafiko soluzioak planteatako, ez, aurreikusten zalako trafiko arazo gehiago egon bideko ziela, orduen horrei salida emoteko bide moduen topau zan. Esan extra moduen ez, gero etorriko litzik izan kargai aurre egiteko beste modu batik, eta esan. Eta gero esan digu bai, beste, esan digu zen bai, hasten bada esaten bial horrek egin zela eta mugikortasun plan baten oinarritu zela, esan digu zen ze beste bial be planteatu izan, esan digun be bai zelan, Hermodo eta Jauztebidea batuko esan, eta, trenak libre itxi dauen, trenbideko pasu hortatik planteaute hauela mugikortasun plan horretan be bai. Bueno, gero jarraituko dut. Zer zabizte? Eskertzen dut? Bigarren txandan sartuko gara. Alderdi Popularra, Alderdi Sozialista. Bueno, vamos a ver. Todo esto que estamos hablando estaba previsto ya hace 10 años. Lo que no entendemos, más de 10 años. Lo que no entendemos, ¿a qué viene esto 5 meses antes del derribo, como mucho? A no ser que responda a intereses electoralistas. Y se lo digo así de claro, porque verdaderamente han conocido todos estos planes, no usted, pero el resto, o sea, los anteriores concejales, por supuesto. Los anteriores concejales y concejalas conocían todo esto, porque además ha sido público. Que lo que he dicho, ¿de dónde lo sé? De aquí, del ayuntamiento, de la oficina técnica. O sea, es quien nos ha trasladado, sencillamente. Un edificio que tiene un gran valor. Pues todavía no acabamos de entender ese gran valor, porque es un edificio viejo, en un estado lamentable, lamentable, que requiere una inversión millonaria y que, por supuesto, que para llevar a cabo esa inversión deberíamos de dejar de atender otras necesidades que hay en el municipio. Entonces, explicarnos a ver cómo lo hacemos, a ver cómo lo hacemos, qué dejamos, qué empezamos a recortar para que esta estación que tiene ese gran valor sentimental que alega Bildu, lo podamos llevar a cabo. Porque aquí está muy bonito venir, acusar a todos, decir que no, hacer interpretaciones de que la unión de estas calles no es necesario, porque bueno, consideráis que no, se iban a construir. No, eso no es la realidad. Y si no, lo podemos llevar a una mesa técnica y hablamos de datos reales. Bueno, insistir en que ese valor sentimental, pues bueno, lo podemos respetar y demás, pero no lo compartimos, porque ese valor sentimental no equivale a ese desembolso económico que habría que hacer en ese edificio, porque para empezar no lo tenemos, seamos realistas. O nos van a hacer un planteamiento de dónde sacamos esa inversión, si nos lo hacen, y luego que no se nos olvide en ningún momento que este debate se ha trasladado aquí al ayuntamiento, pero que no es competente el ayuntamiento. En ningún momento, es gobierno vasco. Bueno, toquen ustedes la puerta del gobierno vasco y hagan estos maravillosos planteamientos. Bueno, poco más. Decir que quiero recordar que la intervención que ha supuesto para Durango el soterramiento del tren, que es otro municipio desde entonces y que supuso más de 42 millones de euros, una de las inversiones más altas que se han llevado a cabo, y lo quiero poner sobre la mesa. Me parece importante porque, bueno, se nos ha podido olvidar lo que era antes Durango, pero hay que recordarlo. Y también es verdad que hay mucho por hacer, pero desde luego no entraba en los planes de gobierno vasco el mantener este edificio porque, insistimos, no se le veía ningún valor ni ninguna viabilidad para poder mantenerlo. Y yo creo que lo hemos repetido ya en numerosas ocasiones y lo tenemos que seguir repitiendo, lo haremos. Eskerrik asko, Herriaren Eskubidea. Bai. Sí, bueno, nos surgen algunas preguntas y algunas cuestiones. Nuevamente se vuelve a repetir que todo esto estaba planeado, que se sigue con el plan que se sabe hace más de 10 años. Sigo preguntando cuándo se va a construir la sede de Eusko Trenbide Sarea, que estaba, o Eusko Trenbidea, no sé si, bueno, el edificio de 7 plantas que iba a dar cabida a la entrada principal. No nos han respondido a esta pregunta, pero estaba planeada. Y parece que no se va a construir. Parece ser que los planes hasta se pueden cambiar. Y como se pueden cambiar, entendemos que se pueden cambiar todos. Nos dicen que toquemos la puerta del Gobierno vasco. Creo que ya lo ha dicho el portavoz de EH Bildu, perdón. Ya se tocó la puerta del Gobierno vasco. Y la respuesta fue que la decisión quedaba en manos de los durangueses y las duranguesas. Si aquí se nos manda allí y allí se nos manda aquí, no nos parece una respuesta que dé solución a ningún problema. Por supuesto que estamos de acuerdo con que la vida en Durango ha mejorado con el soterramiento. Y siguiendo con la planificación que tanto están defendiendo, la planificación sustituye una trama ferroviaria por un vial de doble sentido. Y valga la redundancia, no creemos que tenga ningún sentido sustituir una vía que partía Durango por otra que va a partir Durango. Pero bueno, estas son decisiones que se tomaron hace 10 años y que, como decimos, se pueden cambiar si se quiere, si hay voluntad. Como decía, nos surgen algunas preguntas. Además del cuándo se va a tener una entrada digna, que sigue sin explicarse, también nos surge la pregunta de por qué no se ha reutilizado este edificio si no se iba a construir la nueva sede. Porque en otros sitios ya se ha hecho. Se ha reutilizado edificios y se les ha dado no solo el valor que se merecen, sino el uso que se necesita. Como veo, también se ha dicho aquí, estamos completamente de acuerdo y seguros de que habrá gente que esté a favor y gente que esté en contra del derribo. Pero precisamente creemos que para eso aprobamos una ordenanza de participación ciudadana, para dar la voz a la ciudadanía y que sean ellos quienes decidan si se quiere conservar o si no se quiere conservar. Más aún, como se ha comentado aquí, cuando el señor Zupiria dejó en manos de la ciudadanía esta decisión. Y por último, me gustaría también comentar algo que me preocupa. Se dice que es necesario este vial para unir dos calles. Nos preocupa porque creemos que esta necesidad viene dada por el desarrollo urbanístico que pueda haber en esa zona y no por las necesidades reales que se puedan llegar a tener. Y nos preocupa también porque va a ser un aumento del tráfico junto al parque infantil más transitado de Durango. Y nos preocupa porque no va en pro de el tan hablado y tan defendido desarrollo por la movilidad sostenible. Es decir, sí, claro, aumenta este vial, nos aumenta las posibilidades de acceso, pero para los coches, para las motos, para las camiones, camionetas. Pero ¿dónde quedan las bicis? ¿Dónde quedan los peatones? Tanto hemos defendido en este y otros foros el desarrollo sostenible de los viales y, sin embargo, vemos que una y otra vez nos olvidamos y seguimos apostando por el coche. Sin querer alargarme más, decir que nos parece triste cómo se ha desarrollado todos estos acontecimientos, que se haya derribado en este proceso que no hemos entendido, pero sobre todo que nos apena mucho que hayamos perdido nuevamente una oportunidad de dar la palabra a la ciudadanía. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. EAJ? Bai, labur-labur eta soilik bi argiketa egiteko, alde batetik, gogoratu herriaren eskubideari ondo dagoela hitzekin haste borraste egin nahi bada, baina ali mesedez ahalik eta gezur gutxien esanez, zeren Zupiria jaunak nik gogoratzen dudan heinean behintzat ez zuen esan herritarren esku utziko zuela bota edo ez botatzearen erabakiera, baizik eta esan egin zuena da herritarren esku utziko zuela nola gogoratu nahi zuten geltoki hori, ez berau bota edo ez botatzearen erabakia hartzea. Hori halan da, herriaren eskubideko bozeramaile jaunak badaki, beraz argi dago gaur gezurra esan duela. Eta gero beste argiketa bat egiteagatik, EH Bilduko bozeramaileari ez dakit ondo entzun didan, suposatzen dut ezetz edo halan pentsatu nahi dut, ze nik ez dut kultura sailburua ezertarako ere aipatu. Nik esan egin dudana da, ez dute aipatu. Esan egin dudana da Eusko Jaurlaritzako ondare sailak esan egin duela ez duela ondare euskal balorerik. Beraz, nik ez dut aipatu Euskarako kultura sailburua, ez dut aipatu. Beraz, eskatu egingo nioke herriaren eskubide, barkatu, EH Bilduko bozeramaileari egin ditzala nahi dituen nahaste borrasteak hitzekin, honela, bata edo besteak barre egingo dio ondoan, baina ez dezala mesedez nire ahoan jarri nik esan ez dodan hitzik, ze nik ez dut esan kultura sailburuak esan zuenik. Nik esan dudana da, eta halan dago jasota eta grabatuta egongo da, eta asko gagoz hemen, Eusko Jaurlaritzako ondare sailak esan zuela. Beraz, eskertuko nioke ez jartzea nire ahoan esan ez dudan hitzik. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Txanda ixteko EH Bildu? Bai, insistir otra vez, decir que sí conocíamos el proyecto, que desde los partidos que conformamos EH Bildu desde hace 10 años estamos protestando por esto. En el 2015 también lo denunciamos, el julio pasado también lo denunciamos y lo hemos vuelto a denunciar. Estamos en contra de este proyecto desde hace años, desde el momento en que se planeó este megaproyecto faraónico sin sentido, que se basa solo en la especulación. Desde el principio estamos denunciando este proyecto. No nos vengáis que sí conocíamos y que nos hemos olvidado de denunciarlo hasta echarlo. Eso lo primero. Gero, zati bai, inbertsio milionarixo bat eskatzen dala honek, bai, inbertsio milionarixo botati be kostau egiten dau. 1,2 milioi euro kostau izan botatie, orduen behin botaten hasile, bota biherrien, barriztu eta ondo ipitiek, suposatuko leukena zan, espazio hori galdu biherrien errexen eukitie. Eta esaten duzu oso egoera txarrien dauela, egoera txarrien be bai dau Palazio Garai, egoera txarren bai dauz beste Durangoko beste eraikin batzuk, bota iguzen horre bai, bota iguzen horrek, horrek igual ez du botauko, ze ez dauko atzien helako interes espekulatiborik ez dau. Eta nik ez dut esan bez kultura sail ordeek, sailburuak esan dauela, nik esan dut kultura sailak esan dauela. Nik esan dut kultura sailak esan dauela. Eta ondare saila dau kultura sail barruen dau. Hori da asuntue. Nik kultura sailburuak esan dau, nik esan dut, Zupiriak esan dauen gauza izan dela, Durangarron esku dauela. Orduan, nik hori esan dut, ez dut esan zuk esan duzunik besteik. Eta, bueno, esan lehen esan duen moduen, ez da, bial bat egiteko pentsau da, bial bat egin dau, ez da bial hori bakarrik aurreikusi da beste bial bat egitie, zeinek batzen dauen, trenbide kalie, Hermodotik, Faustebideraino doiena, eta gaur eguneko, bueno, lehen trena pastan zan, bide horretatik pasetie, hori be aurreikusi dau, baina hori ez du saltzen, ez du saltzen, danak proiektu bardinen eta danak logika baten barruen, baten bierre xenien, sortu gure izen zelako, eta hori da, askotan esan duen moduen, 17 pisu edo ez dakit zenbat pisuko, torretzarre, bost torretzarre etxeeko asmo dekozulako. Asmo dekozulako horrekin espekulazio dati, 1500 etxe bizitza utzi dauzen herri baten, gure ez beste 600 etxe bizitza gehiago ipitxie, 1500 onbierrien, 2100 etxe bizitza utzik egon daitezen. Eta nik uste dut, sarri, ahalegintzen zaila eskutetan eta tapetan, eta proiektu hori ez dakiela urten eure kalera, eta pixka bat, modu, bako, sibilino baten zabizela beti, hori proiektu aurretan gure, baina erakutsi bari, nik uste dut, eta P N V-ek bere orain dela hamarkadetatik bere proiektu holako estrella bat izendan hau uste dut, beharrotasunez erakutsi biko leukela. Eta horren adibide nik uste dut, Durangoko P N V-ko lehendakarixek berak bai, bere Facebookien zelan, inongo lotsa barik ipiten dau proiektu horren planuek eta zelan proiektu horretan harrotasunaz erakusten dauen. Nik uste dut Durangoko P N V-ek eta Durangoko gobernu taldeek bai egin biko leukela hori, harrotasunez erakutsi bere proiektu dala, haurek aposten dabela proiektu horregatik, aposten dabela, eta bueno, zemento bat da, eta oin igual ez da hain, ez dago hain ondo ikusi lehen oin 15 urte moduen, baina bueno, baina zeuen proiektu dala, eta orduen zeuen defendiduko zuen hori harrotasunez behintzat defendidu dizue, dignidade pixkataz. Bueno, duintasuna gora, duintasuna bera, bozkatuko dugu. Zazpigarren puntuan gagoz, Euskal Herria Bildu eta Herriaren Eskubidea taldeen mozioa da, geltoki zaharra behera botatzeari buruzkoa, sarrera erregistro honegaz, 2018ko urtarrilaren 23koa. Alde? Herriaren Eskubidea eta EH Bildu, kontra? EAJ, Alderdi Sozialista eta Alderdi Popularra. Zortzigarrena. Euskal Herria Bildu taldearen mozioa kultura agenda bateratua sortzeari buruzkoa. Sarrera erregistro honegaz, 2018ko urtarrilaren 23koa. Aurrera. Bai, arratsalde on. Guk, mozio honen atzean batez be sensazio bat dau, eta sensazioa da, kalean nahiko zabalduta dagoena. Eta da, gure herrian, Durangon, bizitza soziala eta kulturala nolabait, gainbeheran dagoela. Osea, Halako sensazio bat, de un pueblo que languidece poco a poco, que está perdiendo su vida social y cultural. Eta hori da atzean dagoen sensazioa eta zabalduta dagoen sensazio bat. Seguramente, horren atzean, behintzat gure ustez, hiru kontu edo hiru arrazoi dauz. Lehenengoa, nahiko orokorra da, ez da gertatzen bakarrik Durangon, baizik eta, Euskal Herriaren osoan, Euskal Herria osoan eta haratago. Eta da, aisialdirako joerak eta ohiturak aldatu egin direla. Horren gaineko liburu on bat badago hortik, Party eta Borroka izenekoa. Eta hori da arrazoi bat. Eta hori gertatzen da Durangon, gertatzen da Elorrizon, gertatzen da Bilbon, eta gertatzen da leku askotan. Baina Durangon gertatzen diren beste fenomeno bi badaude, beste fenomeno bi behintzat. Lehenengoa da, Durangon gauzak egiten direla, egiten dira, baina askotan ez gara enteratzen, herritarrok, eta ez dira enteratzen inkluso programatzaileak eta elkarteak. Hau da, programatzaile kulturalek kriston lana egiten dute, egiten dituzte, programatu egiten dituzte ekimenak, elkarteek be programatzen dituzte ekimenak, baina askotan solapatu egiten dira. Publiko bera izanik solapatu egiten dira ekimenak. Eta hori alde batetik, eta askotan, besteok ez gara enteretan, eta enteratzen garenean, igual leku berean ez, baina ordu berean, bi edo hiru ekitaldi kultural daude. Hori da arazo bat, eta horren gainean, askotan egin dugu eskaera konkretu eta edo zehatz bat. Eta kultura batzordean egin dugu askotan, eta izan da, agenda bateratu baten beharra. Eta hori inguruko herrietan, egiten da, Elorrizon, Zornotzan, hau da leku edo gune bat, normalean virtuala, eta hor egotea jasota Durangon herrian egiten diren ekimen kultural guztiak. Eta horrek balio bikoitza dauka, alde batetik, herritarrok jakiteko zer egiten den egun bakoitzean herrian, eta bestetik, programatzaileek edo elkarteek jakiteko be bai zer dagoen, eta egun horretan, beste ekimen bat ez egiteko, beste ekitaldi bat ez antolatzeko. Hori leku askotan dago, Maiza Barrenak idatzi zuen artikulu bat horren gainean, Durangonen, eta berak adibidez aipatzen zuen, Zestoa, Astigarraga, Beasain, Azpeitia, Plentzia, Gorliz, edo Basauri. Hau da, hori, hau oso erreza da egiteko, leku askotan egiten da, eta uste dugu Durangon guztiz beharrezkoa dala. Hirugarren kezka edo gogoeta bat dau, eta da, bai, aisialdirako joerak aldatu dira, Durangon agenda bateratu horren falta daukagu, baina horretaz aparte, seguramente bultzakada berezi bat behar du Durangoko bizitza sozialak eta kulturalak. Eta horretan udala agente aktibo bat edo aktiboago bat izan behar da. Hau da, ekimen gehiago bultzatu behar ditu. Ekimen gehiago bultzatu behar ditu, urtetan egon den bizitza kultural eta sozial hori ez galtzeko. Mozio hau batez be, bigarren kezka horri dagokio, eta konkretuki eskatzen duguna da, behin baino gehiagotan, kultura batzordean eskatu duguna. Irakurriko dut, puntu bakarra da, Durangoko osoko bilkurak agenda kultural bateratu bat 2018ko lehenengo seihilekoan martxan jartzeko konpromisoa hartzen du. Hau da, konpromisu zehatz batekin ja. Prácticamente como propósito de año nuevo. Hau da, lehenengo urte honetako lehenengo hilabetetan, martxan jartzea eta martxan egotea agenda kultural bateratu hori, guztiz beharrezkoa ikusten duguna. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, txanda zabalduko dugu. Alderdi Popularra? Creo que esto se debería tratar primero en comisión, elaborar si procede un dictamen y luego traerlo al pleno, porque es posible que incluso necesite una dotación presupuestaria. Gracias. Eskerrik asko. Alderdi Sozialista. Eskerrik asko. Decirle al representante de EH Bildu que creo que ha tenido una buena intención, o sea, que lo hace con buena intención este planteamiento. No vamos a dudar de ello. Segundo, vamos a coincidir en que Durango tiene un tejido asociativo importante, con muchas actividades, y que lo compartimos hasta ahí. Porque dicho esto, primero voy a decirles que el plan de gestión se lo tienen que leer, que es un documento importante, es el documento que hemos establecido para llevar a cabo todos los retos que tiene este ayuntamiento de aquí al final de la legislatura. Y así se lo presentamos a todas las fuerzas políticas. Dirán, ¿y para qué nos cuenta esto? Bueno, lo cuento porque aquí aparece esa agenda cultural unificada. Pero es más, no solo aparece con unos tiempos y unos plazos, sino que se lleva a cabo. Se empezó en el 2017, se comenzó internamente y, bueno, la parte del plan de gestión hace referencia a ciudadanía, donde claramente se encuadra. Se comenzó en el 2017 tal y como aparece en el organigrama, y se comenzó de una manera interna. Viene de una propuesta que se hace desde San Agustín, creo recordar, por parte de la técnica, y se ponen a trabajar en ella la parte cultural, la parte del museo, y están de acuerdo que tiene que haber una coordinación. Pero es que se da ya, que tienen todo el 2018 para terminarla, tal y como aparece aquí cuando se presenta esto, todo el 2018 para desarrollarla, pero estamos ya en la fase en la que es pública, que quedan pasos por dar en el sentido de que sea todavía más, se le dé más publicidad, pero hoy por hoy ya aparece en una web, donde aparecen actividades como las de las asociaciones del municipio, la actividad cultural, sin ir más lejos, que lleva a cabo el Antzoki, las desarrolladas en Leza, importantes como puede ser Berdeago, Ardosaltxan, etcétera, la oferta que saca el teatro, los cursos del museo, las exposiciones del museo, etc., etc. Yo creo que esto es una agenda cultural unificada. Solo le voy a pedir, por favor, que seamos serios y retire esta moción, porque no tendría ningún sentido e incluso nos parecería, pues, verdaderamente ridículo llevar algo que ya se está haciendo, que se lleva tiempo, que se dispone de esa información que es pública. No solo presentamos este plan de gestión, quiero insistir que es un plan público donde puede consultarlo cualquier persona. Entonces, y vuelvo a decir, que las intenciones en todo momento creemos que son buenas, el planteamiento que se hace aquí. Eskerrik asko. Herriaren eskubidea. Bai, arratsalde on. Gure taldeak alde bozkatuko dau. Horrelako tresna bat ezinbestekoa dela uste dugulako. Eta mozioan esaten den bezala, herriko bizitza sozialak eta kulturalak bultzakada behar dau. Batez ere Durango kulturaren erreferentzia izaten jarraitzen dezan. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. EAJ? Bai, ez dut guztia errepikatuko, baina atxikitu eta neureak egiten ditut baita be Alderdi Sozialistako bozeramaileak esandako hitzak. Batzuk izan ezik, berak esan du irakurri egin beharko lukeela EH Bilduk kudeaketa plana, begira nik uste dut irakurrita daukazutela eta horregatik daukagula gaur mozio hau beren beregi. Tira, zer esan, agenda unifikatuaren lanketa martxan dago jadanik, eskertzen dugu baita be herriaren eskubidearen aldeko bozka martxan dagoen zerbaiti. Eta gauza gutxi esateko, geurea egiten dugu baita be eskakizuna mozioa atzera bota dagin, ze uste dugu zentzungabekeria bat dela jada martxan dagoen zerbaiten inguruan, ez eztabaida, baina bai mozio bat bozkatzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, EH Bildu, txanda ixteko. Hasteko PP ko bozeramaileari esatea batzordetan, dagokion batzordean, edo kultura batzordean behintzat, behin baino gehiagotan eskatu dugula. Praktikamente saio guztietan, honen gainean egiten dugu galdera. Seguramente bera ez da enteratu, ze normalean batzordetara ez da joaten. Kobratzen du soldata horretarako, baina normalean ez da agertzen eta orduan ez da enteratzen eta etortzen da pleno batera eta eskatzen du batzordea eramatea batzordetik dator. Batzordean, kasi legealdia hasi zenetik ari gara honen gainean eskaerak egiten eta informazioa eskatzen. Eta informazioa eskatzen. Eta azkenengoan galdetu genuen berriro, eta esan ziguten, bueno, sí, se va a poner, está en marcha, no nos contaron nada de una web, no sé muy bien lo que es en esa web, yo no sé muy bien si la portavoz del Partido Socialista sabe lo que es una agenda unificada, porque da la impresión de que aquí nos dicen que hay una web en la que puedes saltar al resto de webs. Una agenda unificada tiene la forma de un calendario en el que en cada día ves qué actos se hacen cada día. No sé si es eso, porque como nos hemos enterado aquí y nadie nos ha informado, no sé si es eso exactamente lo que está en marcha o no está en marcha. Por lo que ha explicado no parecía que era eso, pero bueno, puede que lo sea. Irakurrita daukagu, kudeaketa txostena, kudeaketa plana eta kudeaketa txostena. Kudeaketa planean agertzen da, kudeaketa txostenean, hilabete honetakoan behintzat ez da. honen gainean ez dela agertzen. Eta orduan, ez dakigu edo ahaztu den, edo ez dakit martxan dagoen, ala ez. Ze gero paperean, ohituta gauz, paperean, gauza asko agertze da, eta gero desagertze da, be bai. Hau da, adibide bat jartzearren, Antxoestegizeko obrak EAJaren programan agertu dira, aurreko, azkenengo programan, aurrekoan, eta inkluso igual aurrekoan agertu bai agertzen direla. Gero egin ez dira sekulan egiten. Eta honekin gerta daiteke halako zerbait agertzea kudeaketa planan, baina bueno, gero desagertzea txostenean eta ez egitea. Beraz, gainera, kezka hori, eragileen artean eta kalean dagoenez, guk uste dugu, pentsatzen dugu, konpromiso publiko bat agertzea hemen eta hartzea konpromiso publiko bat, hori beharrezkoa dela eta egin behar dela. Jenteari esan, aizu, estamos trabajando en ello, como diría Aznar. Hori egin behar dela, hau da, hau martxan jarriko dugu eta martxan jarriko dugu hurrengo 6 hilabetetan. Planifikazioan badago, ez dakit non dagoen arazoa, konpromiso publiko hori adierazteko. Ez dakit zein den arazoa, orduan. Hau da, ba ez, egiten ari gara, bai, ya está, bozkatuko dugu, hau egingo dala hurrengo 6 hilabetetan. Eskerrik asko, bigarren txanda suposatzen dut. Alderdi Popularra? Al representante de EH Bildu le diría que haga un recuento de las sillas vacías que tenemos y a ver si son de su grupo o si son del mío. Eskerrik asko, isilik mesedez. Alderdi Sozialista? Bueno, yo solo le voy a pedir que por favor la retire. Me parece verdaderamente una tomadura de pelo a este pleno, algo que estamos llevando a cabo. Solo tiene que entrar en Durango, en turismodurango.net/agenda. Y ahí tiene la agenda. A ver, no tenemos que suscribir un compromiso, porque ya lo suscribimos y fue este plan Se llevó a cabo. Hoy hemos hablado con el Departamento de Cultura. Se les ha hecho saber a ver dónde podría estar el error para tener una moción como esta. No lo entendían. Yo creo que es de sabio reconocer que se os ha pasado y que esta agenda se está llevando a cabo y que os habéis equivocado, no pasa nada. Pero llevarlo a un sinsentido de votar algo que se está haciendo y que en ese texto se pide que se lleve a cabo, pues yo lo siento mucho, pero no. Y es más, vuelvo a insistir en que se retire. Eskerrik asko, Herriaren eskubidea, ez, EAJ? Bai, esan egin zaigu, konpromiso publiko bat hartzeko. Guk ez dugu behar mozio bat, konpromiso publiko bat hartzeko, jada hartuta baldin badaukagu, ez dauka zentzunik. Agian EH Bilduk bai behar du zerbait publikoa, protagonismo publiko bat, agerian jartzeko bere izena eta bere lana edo ez lana. Guztion programa elektoraletan azaltzen dira egiten ez diren gauzak, ez naiz gehiegi luzatuko horrekin, zeren ez nuke gaur bukatuko EH Bildu aipatuz gero. Baina guk ez dugu zertan hartu behar, jada hartuta daukagun konpromisu bat EH Bilduk mozio bat aurkezten duelako plan bat irakurrita gero. Pozten naiz gure gobernu talde honen kudeaketa planak zeuei ideiak ematea mozioetarako. Suposatzen dut eta espero dut gehiago edukiko ditugula etorkizunean. Atento, ziur eta buru belarri egongo gara, ziur eta buru belarri egongo gara, zeren ikusiko dugu zerbait martxan jartzen denean, ziur hile bukaeran mozio bat eukingo dugula horren inguruan Bilduk bere protagonismo publiko momentua behar duelako. Baina tira, uste dugu zentzuzkoa izango litzatekeela, mozioa atzera botatzea eta, martxan dagoen zerbaiten inguruko, bozketa irridikulo bat ez egitea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, txanda ixteko EH Bildu. El compañero que falta hoy aquí está por un compromiso laboral, no está cobrando un sueldo del ayuntamiento. El concejal del Partido Popular está cobrando un sueldo del ayuntamiento, un soldazo del ayuntamiento, y no aparece en la mayoría de las comisiones. Entonces, yo creo que las situaciones son bastante distintas. Hori alde batetik. Bestetik, Kudeaketa planan agertzen da, baina aizu, guk hau ez dugu oain asmatu, ez da kudeaketa plana irakurtzean bez. Hor, kultura batzordeko aktetan egongo da, eta hau eskaria dau mahai gainean gure aldetik, legealdia hasi zenetik. Hau da, ez da asmakizun bat edo zuen kudeaketa plana irakurtzean egindako mozio bat. Hau da, guk eskaera behin eta berriz egin eta gero, orduan ekarri dugu pleno batera. Azkenengo kultura batzordean galdetu genuen, eta horren gaineko informazio zehatzik, ez zigun eman. Eta horregatik erabaki genuen, konpromiso publiko bat eta pleno areto honetara ekartzea, konpromiso publiko bat hartzeko, eta batez be, eragileak eskatzen dutelako. Eta agenda kultural bateratu batean gainera, herrian antolatzen diren ekimen guztiak sartu behar dira. Hau da, ez bakarrik, San Agustin kulturguneak antolatzen duena, edo liburutegiak eta antzokiak. Baizik eta, irakurketa talde batek, saio bat antolatzen badu, hori be sartu behar da. Gaztetxeak antzerki lan bat egiten badu, hori sartu behar da be bai. Hau da, edozein elkarteek aukera izan behar du bere ekimenak hor sartzeko. Ez dakit hori planteatuta dagoen ala ez baina hori da guk proposatzen duguna, eta guk ekarri dugu hona 11 aldiz batzordetan eskatu eta gero. Eta orduan, uste dugu hori martxan badao, zentzu handia dauka, edo zentzu osoa dauka, aldeko botua ematea. Lo que no se entiende muy bien es qué problema puede haber en votar a favor de algo que se está haciendo, en tomar un compromiso público delante de las asociaciones a favor de algo que se está haciendo. Si se está haciendo, pues lo votas y ya está. Es sencillo. Listo. Eskerrik asko. Bai, a ver. Bai. Bueno, yo voy a pedir un receso de 5 o 10 minutos a la señora alcaldesa para que podamos hablar esto, porque me parece que no nos hemos encontrado con un precedente así. Vale. Bozeroaleak nire despatxora. <laughs> Venga. 5 minutuko geldiunea. Bueno, ba, ez da egon adostasunik, beraz, bozkatu egingo dugu mozioa dagoen moduan. 8. puntuan gagoz, Euskal Herria Bildu taldearen mozioa, kultura agenda bateratua sortzeari buruzkoa, sarrera erregistro honegaz, 2018ko urtarrilaren 23koa. Alde? Herriaren Eskubidea eta EH Bildu, kontra EAJ, Alderdi Sozialista eta Alderdi Popularra. 9. Alderdi Popularra taldearen mozioa, espetxealdi iraunkor berraztergarria, Jesus, espetxealdi iraunkor berraztergarria babesteari buruzkoa. Sarrera erregistro honegaz, 2018ko urtarrilaren 24koa. Aurrera. Eskerrik asko. La Ley Orgánica 1/2015 de 30 de marzo, por la que se modifica la Ley Orgánica 10 del 95 de 23 de noviembre del Código Penal, que entró en vigor, perdón, que entró en vigor el 1 de julio de 2015, introdujo en nuestra legislación la prisión permanente revisable. Se trata de un instrumento que existe en muchos países de nuestro entorno, en gobiernos de todo tipo de corte político. Es una institución coherente que se incorpora bien a nuestro modelo de garantías y tiene perfecto encaje penal. La prisión permanente revisable no renuncia a la reinserción del penado, pues una vez cumplida una parte mínima de la condena, un tribunal deberá valorar nuevamente las circunstancias del penado y del delito cometido y podrá revisar su situación personal. La previsión de esta revisión judicial periódica de la situación personal del penado, idónea para poder verificar en cada caso el necesario pronóstico favorable de reinserción social, dice la exposición de motivos, aleja toda duda de inhumanidad de esta pena al garantizar un horizonte de libertad para el condenado. Una vez cumplido el tiempo mínimo de la pena, si el tribunal considera que no concurren los requisitos necesarios para que el penado pueda recuperar la libertad, se fijará un plazo para llevar a cabo una nueva revisión de su situación y si por el contrario el tribunal valora que cumplen los requisitos necesarios para quedar en libertad, se establecerá un plazo de libertad condicional en el que se impondrán condiciones y medidas de control orientadas tanto a garantizar la seguridad de la sociedad como a asistir al penado en esta fase final de su reinserción social. Por otra parte, la pena de prisión permanente revisable no constituye, por ello, una suerte de pena definitiva en la que el Estado se desentiende del penado. Al contrario, se trata de una institución que compatibiliza la existencia de una respuesta penal ajustada a la gravedad de la culpabilidad con la finalidad de reeducación a la que debe ser orientada la ejecución de las penas de prisión. Igualmente señala que se trata en realidad de un modelo extendido en el derecho comparado europeo que el Tribunal Europeo de Derechos Humanos ha considerado ajustado a la Convención Europea de Derechos Humanos, pues ha declarado que cuando la ley nacional ofrece la posibilidad de revisión de la condena de duración indeterminada con vistas a su conmutación, remisión, terminación o libertad condicional del penado, esto es suficiente para dar satisfacción al artículo 3 del convenio. El pasado 10 de noviembre ha sido admitida a trámite una proposición de ley de modificación de la Ley Orgánica 10 del 95 del Código Penal, orgánica, que pretende derogar la prisión permanente revisable y que contó con el voto único en contra del Grupo Popular. Tras estos hechos y actuaciones, son multitud los ciudadanos que han manifestado su apoyo a la pena de prisión permanente revisable como medio para garantizar la seguridad, los derechos y las libertades de todos los españoles. Y por todo ello, el Grupo Municipal Popular presenta la siguiente moción. El Ayuntamiento de Durango manifiesta lo siguiente. Primero, su apoyo a la figura de la prisión permanente revisable incorporada al ordenamiento jurídico español por la Ley Orgánica 1 de 2015 de 30 de marzo, por la que se modifica la Ley Orgánica 10 del 95 de 23 de noviembre del Código Penal. Y segundo, dar traslado de estos acuerdos al Ministerio de Justicia, a los grupos políticos del Congreso y Senado. Eskerrik asko, txanda zabalduko dugu, Alderdi Sozialista. Eskerrik asko. Bueno, desde el Partido Socialista siempre hemos rechazado esta figura y, de hecho, nos hemos comprometido a derogarla una vez de que lleguemos al poder. Voy a resumir en tres razones por las cuales nos oponemos. En primer lugar, la prisión permanente revisable es innecesaria, puesto que la legislación penal ya recoge penas de 30 años y pueden aumentarse hasta 40 años en aquellos delitos más graves. En segundo lugar, la reforma que permitió la prisión permanente revisable se basó en un populismo y no en datos objetivos, porque estos datos objetivos lo que dicen es que España tiene uno de los índices de criminalidad más bajos de todo el planeta. Y por último, y no menos importante, es que Atenta claramente contra el principio de reinserción. Por estos motivos, por supuesto, votaremos en contra. Eskerrik asko. Herriaren Eskubidea. Bai, arratsalde on. Bueno, vamos a empezar dándole la bienvenida al debate político que supera el ámbito municipal y que usted otras veces suele utilizar como argumento para desechar las de otros partidos políticos. Tiene la mala costumbre de no llamar a las cosas por su nombre. Joder, le ha puesto en un brete hoy a la señora alcaldesa. Y se lían la manta buscando nombres rimbombantes a cosas que ya están definidas. Movilidad exterior, emigración, ley de protección de la seguridad ciudadana, ley Mordaza, y ahora prisión permanente revisable cuando en realidad quieren decir cadena perpetua. Ven que les adelantan por la derecha y vuelven a utilizar de manera torticera y cruel un tema tan delicado con el único objetivo de ganar votos, nada más, en vez de ir a la raíz de los problemas y dotar de medios necesarios la prevención de estos. E imponen, esa falsa moralina a golpe de privación de libertad perpetua. También, una vez más, hacen uso de su típica lectura restrictiva de la Constitución. Más allá del 155 no hay nada. Pues sí, hay. Hay artículos que protegen los derechos humanos, como el artículo 10, el principio de legalidad, el 9, prohibición de las penas y tratos inhumanos y degradantes, el 15, y también el principio de reinserción, interesante, el 25,2. Nos hablan de que la ciudadanía ha manifestado su apoyo a la cadena perpetua en aras de una supuesta garantía de la seguridad de los derechos y libertades. ¿Qué medidas han propuesto ustedes para garantizar esa seguridad? Un pacto de Estado contra la violencia de género que no reconoce como tal la que acontece fuera de la familia o de la pareja y sin fondos para ser una lucha efectiva. Eso es una pantomima. La ley Mordaza, que protege tanto los derechos y libertades que pronto tendremos las cárceles llenas de tuiteros y tuiteras. Y después está el Centro Nacional de Desaparecidos, sin una estructura orgánica autónoma, sin partida presupuestaria, 9 personas trabajando, incluido un director, pero nadie de la extinta Brigada de Análisis y Revisión de Casos. En definitiva, otra vez demuestran su incapacidad para gobernar, interpretando el papel de defensores de la seguridad y la libertad. Deberían de dejar de tapar sus miserias con algo tan serio como son las libertades, los derechos y la seguridad de todas. Los casos que utilizan para manipular la opinión pública son fruto de violencias que ustedes tratan con total impunidad y que se niegan incluso a reconocer. No sigan jugando con los sentimientos de víctimas y ciudadanía. Doten a la Administración de Justicia de medios humanos y materiales efectivos. Menos detención y retención y más prevención. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. EH Bildu. Bai, gaur toko dugu Alderdi Popularreko zinegotzi libere hauek aurkezten dauen hirugarren mozinuei buruz berbaitie. Hirugarren mozio prefabrikaue. Madrilek zuzenien ekarritekue hauxe be. Antza ez deko proposamen askorik egiteko Durangarrendako zietziek Genovatik bialtzen dabizan panfleto incendiarixutatik haratau. Igual horrekin mugatuko dau bere lana udal honetan, plenutara etortera eta sarriken besta, sarriken komisionetik pasau besta egiten. Ta oin Madrildik modu rastrero baten Diana Kerren erailketaren berotara eteratako proposamen bat ekartzen dosku. Oin dala ez asko, Diana Kerren aitek martxan ipini zaben sinadura bilketa bat eskatzen prisión permanente revisable moduen ezagutzen dan legien indargabetzie gelditzeko eta berriro be lege hori onartzeko. Gogoratu beharra deku, lege hau indargabetzeko eskatu zala 2016ko urrixen kongresuen eta ia alderdi guztixen babesa eukin zabela PP kontrako botuek eta Ciudadanosen abstentzioa salbu. Eta kongresuen egin moduen, hemen be prisión permanente revisable honen kontra egingo dugu. Eta egingo dugu arrazoi askogatik. Lehenik eta behin, eta Diana Kerren familixiek sufriutekuei munduko errespetu guztixe eukin je, jakitun izen da, euren mine imaginau eta kalkulau ezin dala, eta euren gorroto eta iguin guztixe guztiz legitimotzat jota, ez duguleko uste legiek gorroto horretatik sortu behar zenik. Ez da errez esatie, baina legiek ezin diez min eta sufrimenduetatik idatzi. Ezin diez gure barruko sentimendu bestialentatik sortu. Legiek eta zigorrak aldan heinean ostasun batetik egin behar diez eta sufrimendutik distantzia bat hartute. Ze holan ez bada, legiek berotan egiten badiez, herri bakoitzeko udaletxeko plazetan eukin beharko genuke horka edo guillotina bat txarto egindako danak bertatik pasatako. Bigarrenik, Sistema penitentziario batek ez daulako mendeku sistema bat moduen funtzionau bier. Espainiako 78ko konstituzioa, Franco hil barrien egin zanaz, egin zan, bueno, Franco hil barrien egin zanez, gauza txar asko dekozen arren, gauza on minimo batzuk eukitzera heltzen da. Eta horretako bat, sistema penitentziarioei emoten dutzen funtzioa da. Funtzioa da, eta funtzio hau pertsonen bergizarteratze eta berrestie da. Egiz izan da Euskal Herrixen kasuen oso jakitun garen arren, justo gai horretan salbuespenak egiten egiteko egin dezenin modu, egin likezela edozein moduten eta gure da momentuetan, esan da, konstituzioak berak badekon gauza bat ona da sistema penitentziarioaren funtzio edo ideal hori, ezta? Eta ildo barreinetik doiez baite eta hortik tiretute eta konstituzioen, eskaera hori jarraitute, doiez kartzeletako funtzionarioek bai, eskatzen dabela kartzelak ez daitezen bihurtu esperantzako pertsonen biltegi bat. Hirugarrenik, esaten dugu badauzelako alternatibak. Mozioek berak esaten dauz, Europako beste herrialde batzutan badauzela holako adibideek. Txipre, Alemania, Frantzia, Erresuma Batua, ba bai, egon badauz holako kasuek. Gauza da nogaz konpara gure duzun. Norberan interesak justifikako dabezan adibide bataz, edo sistema penitentziarioen bergizarteratze eta berreste datu onenak emoten dauzenakin baino. Eta horren adierazle, bergizarteratze eta berreste datu onenak emoten dauzen herrialdiek, beste gauza askotan moduen herrialde eskandinaue diez, eta batez be onenak Noruegako kasue diez. Herrialde honek munduko legea uste eta edo krimen tasa bajoenetariko edekoz, eta presoen reintzidentzia, hau da barriro be krimenak egiteko edo delituak egiteko tasa bajoenak erakusten dauz. Eta bere kartzela sistema ez da, desde luego, Espainiareko modukue, askoz humanoago dalako. Eta bertako modu oso, adiezgarri baten eta simboliko baten, definitzen dau bertako kartzela bateko zuzendarixiek esan daunien, es muy sencillo, trata a la gente como basura y serán basura. Trátalos como seres humanos y actuarán como seres humanos. Horregatik, adibidek ipinen dauzenien jakin daigun ze alderantz egin gure dugun eta horren arabera aukeratu daiguzen. Baina seguruenik P P-k mozio honekin Noruegan ejemplotik urrin gureko dau. Esan da, horren alderantza hurbildu biherrien. Eta konparazioetan sartu gure badugu, interesantia da esatia baite, Espainian delituen tasa, Europako delitu tasa baino, medixe baino bajo dala, eta kontrara, preso dauzen, poblazioen ehuneko handixeo dala. Horrek erakusten dau, eta askotan esaten dan mantra horren, kontrara, esan dauena zen sistema penitentziario Espainian oso bigune dala, eta izten dauzela, jentie, delitu gehiago zen jentie kanpoan izten dauela, esaten dauen mantra horretatik haratau, red de organización social del entorno penitenciario egin dauen ikerketa baten erakusten dau, 70.000 presotik 31.000 presora bajatzeko aukera egongo litzikela Europako, presio bardinen eskero delituen aurrien. Eta azkenik, esan beharra dau, krimenain eta geroko sistema penitentziariora begitzen ipini baino, interesantia hau dala, eta gizarteentzako onuragarria hau dala, aurrerako fase horrek behitzie, krimenain aurretik dauen hezkuntzan zentretie. Gauzi ez dalako izen bihar txarto egin zelan zigortu pentsetie, txarto itxi hori zelan ebitau baino. Holan ikusten da Espainiar estatuen egin diezan legea uste gehienak lapurretakin lotu dauzela, eta beste asko bai drogan asuntuekin. Hau dala, hau da, desigualdadiekin lotute dauzela holako egin dizen delitu gehienak. Edo honen aurrean zer egin genke? Ba, desberdintasun soziala txikitzen ahalegin ju, hau da, desigualdade soziala txikitzen ahalegin ju, eta gizarteko segurtasun hobetu eta delituek gutxitzeko. Honek eukingo dau benetako eraginek gizartien eta ez presión permanente revisable bat ipiniek. Eta esango da neurri hau, prisión permanente revisable hau, muturreko kasutarako dala. Diana Kerren moduen, hau da, erailketarako erabiliko dan, neurri bat izango dala. Ba, halan bada, komeni da jakitea Espainiak erailketa tasak zeintzu diezan, eta aurre esan da moduen, Europako bajunetariko dekola eta munduko osoko bederatzigarren homizidio tasa bajuena dekola Espainiak. Eta kurioso da, hain tasa baju ukine, honen herenak diesela violentzia matxistakin, Diana Kerr bera hila bien violentzia matxista bardinek eragineko erailketak diesela. Hau da, 300 erailketa inguru egon zirela ariñakuen, igezko urtien, eta hortik 98, konfunditu ez banau, violentzia matxistakineko erailketak egin zirela. Orduen, holako lege, absurduetan eta holako auto eta holako lege sistema penitentziarioen atzerantza egingo dauzen legiek apliketie baino, hau bai izango zela gizonak feminismo honestie, feminismo eduketie, holako muturreko egoeretara heldu behar zieteko. Baina horrek azkenin ardura eta konpromiso gehiago euskatzen dauz. Kartzelan dagoen pertsona bat, bertatik han bertan betiko izte baino. Eta horretarako antza gizarte hau ez dau prest, gizarte hau edo estatu hau ez dau prest. Holan, udal honek be bai, hartu zen konpromisu berak be, protokolo baten sinatzen. Sinatu haben, inguruko beste udal askokin hartu haben konpromisu eta protokoloa sinatu haben. Eta protokolo horren arabera, udal batzar honetan badau pertsona bat erasotzaile dana. Protokolo horren arabera, denuntzie pilaen edozein emakumek biktimatza joten dalako. Eta biktima den momentuen erasotzaile bat egongo dalako. Eta kuriosue da, zelan sistema penitentziario buruz eta holako gauzei, holako biolentzia matxistan ingurutik sortuteko lege baten aplikazio eskatzen dauen pertsona hori xite justo erasotzaile dan pertsonie protokolo horren arabera. Horregatik, bardin da ze kartzela lege barri aplika gure dan, aurretik egin Mesedez, amaitu ja. lan erraldoi hori, gizartea hezteko lan hori ez badauko asmorik egiteko. Eskerrik asko. EAJ. Bai, muy brevemente, y voy a citar prácticamente textualmente. Como bien se ha dicho aquí, en octubre de 2016 se debatió en el Congreso de los Diputados una propuesta para derogar la ley de prisión que usted pretende defender ahora. Voy a leer textualmente. El grupo parlamentario que la presentó fue EAJ, a la cabeza Aitor Esteban, nuestro portavoz, y dice así: derogar la pena de prisión permanente revisable de la Ley Orgánica 1/2015 de 30 de marzo, por la que se modifica la Ley Orgánica 10/1995 de 23 de noviembre del Código Penal. Se presentó oficialmente el 16 de septiembre de 2016 en el Congreso de los Diputados. Se debatió, se votó, votamos a favor, como no, EAJ, EH Bildu, el Partido Socialista y Podemos, y evidentemente por esta razón, entre otras, pero esta es la primera y la más, digamos, importante, vamos a votar en contra de la moción. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Txanda ixteko Alderdi Popularra. Perdón. El Partido Popular mantiene su apoyo a la permanencia de la prisión permanente revisable en el Código Penal frente a la proposición de ley orgánica que pretende derogar este instrumento penal y que ha sido apoyada por el resto de los grupos parlamentarios del Congreso con su voto favorable o abstención, como el caso de Ciudadanos. La prisión permanente revisable fue incorporada al Código Penal en la reforma que realizó el Gobierno del PP en el 2015, en el convencimiento de que es un instrumento útil ante delitos gravísimos. Es conveniente constatar si se ha producido la rehabilitación, no por el transcurso del tiempo, sino acreditando que una persona que ha cometido delitos muy graves haya cumplido con el fin resocialización. La prisión permanente revisable es una pena extraordinaria para supuestos de extrema gravedad, tales como asesinato de menor de 16 años o persona especialmente vulnerable, asesinato que tiene lugar después de cometer el autor un delito contra la libertad o indemnidad sexual sobre la víctima, asesinato que se comete perteneciendo a una organización criminal, homicidio del rey o del heredero de la corona, terrorismo con resultado de muerte, homicidio de jefe de Estado extranjero u otra persona internacionalmente protegida por un tratado que se halle en España, en los casos graves de genocidio y delitos de lesa humanidad. La prisión permanente revisable no significa cadena perpetua. Repito, no significa cadena perpetua. Ni es una suerte de pena definitiva, sino un mecanismo para compatibilizar la contundencia de la respuesta penal en casos de especial gravedad con la finalidad, al loro, de reeducación y reinserción de las penas de prisión en nuestro país. El debate sobre la prisión permanente revisable no tiene nada que ver con el cumplimiento íntegro de las penas, puesto que ambas son compatibles. La prisión permanente revisable no renuncia al mandato constitucional de los artículos 15 y 25.2, ni a la reinserción del penado. Pues una vez cumplida una parte mínima de la condena, un tribunal deberá valorar nuevamente las circunstancias del penado y del delito cometido y podrá revisar su situación personal, como se indica en la exposición de motivos de la ley orgánica. Una vez cumplido el tiempo mínimo de la pena, añade dicha exposición de motivos, si el tribunal considera que no concurren los requisitos necesarios para que el penado pueda recuperar la libertad, se fijará un plazo para llevar a cabo una nueva revisión de su situación. Y si, por el contrario, el tribunal valora que cumple los requisitos necesarios para quedar en libertad, se restablecerá un plazo de libertad condicional en el que se impondrán condiciones y medidas de control orientadas tanto a garantizar la seguridad de la sociedad como a asistir al penado en esta fase final de la reinserción social. Esta pena es plenamente democrática y su constitucionalidad ha sido avalada por el Consejo Fiscal, el Consejo General del Poder Judicial y el Consejo de Estado. Con el aval, por cierto, de los consejeros socialistas Zapatero y Fernández de la Vega en sus informes. Algunos grupos políticos presentaron un recurso ante el Tribunal Constitucional, pero conviene resaltar el hecho de que el Tribunal viene admitiendo desde 2004 la extradición de personas a países donde podrían ser condenadas a penas semejantes a la prisión permanente revisable y si así lo hace es porque entiende que no existe pena inhumana o degradante en sus legislaciones. El Consejo General del Poder Judicial consideró necesario que se definiera e incluyera en el catálogo de penas para asegurar en mayor medida el respeto al principio de legalidad. Es un instrumento de escasa utilización, pero para casos extremos es conveniente que nuestro ordenamiento jurídico lo tenga previsto. Es una pena habitual en otros países de nuestro entorno, como Italia, Reino Unido, Francia, Alemania, Austria, Suiza y Dinamarca. Eskerrik asko, bigarren txanda zabalduko dugu, Alderdi Sozialista, Herriaren Eskubideak. Bueno, nos habla usted de que esto es un modelo útil, modelo de garantías, con un perfecto encaje penal, aleja toda duda de inhumanidad de esta pena, horizonte de libertad para el condenado. Pues le tengo que decir que no son más que demagógicos argumentos jurídicos. Nos dicen que el Tribunal Europeo de Derechos Humanos no tiene problemas en reconocer a los países que recogen la cadena perpetua. Lo que no nos dicen es que el marco temporal en el que se aplica esta pena es menor al que ustedes establecieron. Y tampoco nos cuentan que el mismo tribunal ha condenado a los estados que no han establecido un marco legal y efectivo de salida para el reo. Y eso lo que provoca son procesos de indefensión. Pueden llamarle de cualquier manera, pueden querer engañarnos de cualquier manera, alargando las condenas de los que ya están. Pero que si lo que les preocupa es el problema de espacio, tranquilos que caben todos los que están por entrar. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. EH Bildu. Pues eso, como ya he dicho antes, ¿no? En la mayoría de los casos se centran en asesinatos. Te lo vuelvo a decir, en la tercera parte de los asesinatos que se dan en España son por violencia machista. La mejor manera para solucionar todos esos asesinatos es que los hombres nos educamos en el feminismo y creo que a usted también le vendría muy bien eso. Eskerrik asko. EAJ. Sí, nosotros, por dejarlo una vez más claro, evidentemente, esto se defendió así en Madrid, que es el foro en realidad donde hay que defenderlo, el Congreso de los Diputados. Está bien que se debata aquí, pero el foro era aquel. A petición nuestra se debatió. Allí defendimos la derogación de esta prisión, de este tipo de encarcelamientos, y evidentemente lo que allí defendió EAJ, nosotros aquí en Durango lo vamos a defender también, con lo cual vamos a votar en contra. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Alderdi Popularra txanda ixteko. El Tribunal Europeo de Derechos Humanos ha considerado la prisión permanente revisable un modelo ajustado a la Convención Europea de Derechos Humanos al incluir mecanismos de revisión de condena. El artículo 37A de la Convención de los Derechos del Niño, adoptada por la Asamblea General de la ONU el 20 de noviembre del año 89, establece que no se impondrá la pena capital ni la prisión perpetua sin posibilidad de excarcelación por delitos cometidos por menores de 18 años de edad. De este modo, podemos apreciar cómo un instrumento de derechos humanos que brinda especial protección a los niños y adolescentes, en este caso en conflicto con la ley penal, admite la pena perpetua con excarcelación, de modo que no quedan dudas a su admisión para mayores que cometan crímenes especialmente graves. En el caso del derecho internacional, el Estatuto de Roma y la Corte Penal Internacional, que entró en vigor en julio del 2002, establece en su artículo 77 que, 1, la Corte podrá, con sujeción a lo dispuesto en el artículo 110, imponer a la persona declarada culpable de uno de los crímenes a que se hace referencia en el artículo 5 del presente estatuto una de las siguientes penas. O B, la reclusión a perpetuidad cuando lo justifiquen la extrema gravedad del crimen y las circunstancias personales del condenado. Y el artículo 110 prevé en su apartado 3 que el plazo de revisión es el de 25 años de prisión en caso de condena perpetua, transcurrido el cual la Corte examinará la pena para determinar si ésta puede reducirse, siendo este plazo exactamente el mismo que el previsto en nuestro Código Penal. Recuérdese, además, que el Tribunal Europeo de Derechos Humanos, en el caso Winter y otros, reconoce que un Estado puede establecer una pena perpetua como medida para proteger a sus ciudadanos de delitos violentos, a la vez que aclara que la Convención Europea de Derechos Humanos no prohíbe a los Estados que impongan a un condenado por un delito grave una pena de prisión de duración indeterminada y lo mantengan en prisión mientras sea necesario para la protección de la sociedad. En particular, el tribunal concluye en esta sentencia que los Estados parte son libres para imponer la pena de cadena perpetua a delincuentes adultos en caso de delitos especialmente graves, como por ejemplo el asesinato. La imposición de una pena de este tipo a un delincuente adulto no está en sí misma prohibida o es incompatible con el artículo 3 o con cualquier otro artículo del convenio. Y termino. En esta misma línea se había pronunciado con anterioridad el Tribunal Europeo de Derechos Humanos en su sentencia de fecha 12 de febrero de 2008. Eskerrik asko, amaitu diez txandak, beraz bozkatuko dugu. Bederatzigarren puntuan gagoz, eta ia oraingo honetan ez nazen trabetan. Alderdi Popularra taldearen mozioa espetxealdi iraunkor berraztergarria babesteari buruzkoa. Ondo, eh? Sarrera erregistro honegaz, 2018ko urtarrilaren 24koa. Alde? Alderdi Popularra. Kontra? Herriaren Eskubidea, EAJ, Alderdi Sozialista eta EH Bildu. 10garrena, eskaerak eta itaunak, han bat eta han beste bat. Julian? Bueno, el 20 de diciembre, aquí mismo, la viceconsejera de Medio Ambiente dio una rueda de prensa sobre el tema de la calidad del aire y para presentar unos datos. Bueno, en ese foro no se me dejó participar y hacer preguntas, y lo que pedimos, ya lo registramos el 4 de enero, es cuándo vamos a tener esos datos que nos vinieron a presentar y tener un foro adecuado nuestro para poder contrastar todas las cosas que se contaron y los datos concretos recogidos y que se presentaron aquí. Entonces, bueno, pues nos gustaría saber cuándo vamos a disponer de esa información. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eider? Vale, hainbat gauzatxo, alde batetik... Itxaron, mesedez, jarri josue jarlekua, Ba, lasai, lasai. mesedez. A ber, ez da... A ber, Duintasun apur bat, mesedez. Bai, ez, ja bukatzen gabiz, eta pixka luzatzie be batzutan ondo dau. Outlet feriak dala eta bando bat ikusi dugu, bueno, denbora askoan, bueno, erabakiak zailak izen diez, baina, bueno, uste dut, minimo batzutara behintzat danon artean heldu izen garela. Honen inguruan esatea, ondo banabil, martxoak 16ko astebururako eskari bateko eginda, bueno, outlet feriak montaten dauzen, bueno, kasu honetan gizon bada, gizon honek, haziendatik pasatu zan eta gure apostu klaro izen zan, ez baimentzea, espero dugu holan segi dutea. Zergatik esaten dut hori? Beste galdera bategaz doalako lotute. Bueno, da badakigu Durangon, ba, gazte eta umientzako aisialdi falta dauela, eta, Arinauko neguetan egoten zan txiki parka, landako erakustazokan. Oingo, bueno, lehenengo data egongo dana txiki parka da martxoak 15. Ikusten dugu, bueno, familia asko dabizela, de hecho, galdetzen, eta kontinuamente gabiz galdetzen gu be bai kulturan, ba, erantzunak emoteko galdetzen dozkun jendeari, eta, haren inguruan, bueno, eskatzen dugune da, ez baimentzea azoka hori, eta ez soilik, txiki parkagaitik, ze guk aspaldi komisioan be bai esan gendun, txiki parka, azokak edo, bueno, azokak edo Leza okupauta egoten bada be bai, txiki parka egon in bidala eta beste espazio bat planteatu gendun. Eskatzen dugune da, txiki parka egotea, Lezan ez bada beste toki batzutan, eta bota genduzen Arinauko komisio askotan be bai, hainbat leku posible. Agenda bateratuaren inguruan, lehen esan duzue Durango Turismoko webgunean dauela agenda bateratua. Durangoko elkarte bat ez da joango Durangoko turismoko webgunera. Osea, eskatzen dugune da, bueno, kulturako komisioan, benetan, osea, era egoki batean agenda bateratu bat eratzea. Eta ez soilik komentatu diezen eragileak, baizik eta Durango osoan mugitzen diezen eragileak eskubidea eukitea agenda bateratu honetan parte hartzeko. Eta, bueno, Durango turismotik, ez dakit, webgune zehatz bat, edo behintzat udalekoan egotea, baina turismokoan, jolin, eskubidea dekie kanpotik datozenak, baina Durangon bizi dezenak, be bai. Eta azken galdera moduen, uztailean, bueno, galdera edo eskaria da kasu honetan. Uztaileko plenoan onartu zan hainbeste hiletan landu gendun parte hartze ordenantza. Honek bere 30. artikuluan esaten dau, bueno, eskari bat edo egiten dauenak erantzun bat jasoko dauela. Erantzuna jasoko dau hilabeteko epean, uste dut, txarto ez banabil, bestela hemendik dekodaz, bueno, hemendik dekot, txuleta, baina, heldu jaku jendeari eiakola erantzuna emoten, osea, eskatzen dugune oso klarue da, bete dezagun, hartu gendun konpromisoa, besterik ez. Bai, eskerrik asko. Bueno, ikusten dut hemen ez naz hasiko orain eskatzen zehaztasunak, eskaera batzuk ez dakit oso apur bat nebulosoak direz eta gatxa da jakitea zer dan hain zehatz eskatzen dana, baina, bueno, suposatzen dut gutxi gora behera zeri buruz ari zarien. Edozelan be, agenda bateratua turismo egunean dagoela, esan nahi dau, egon badagoela, beraz aurreko mozioak ez zeukela zentzu handirik. Edozelan be, bueno, ez duzue erretiratu, beraz, hemen edo han egotea, behar bada zehaztasun kontua izan leike, baina egon da. Eta herriaren eskubideak egindako galderari, baina aldi berean lotu egiten dut, aurreko plenoan, Jesus, barkatu, EH Bilduk eginiko galdera bateri be bai, gauza berari buruz direzela, dalako, datuen arabera, sailburuordeak, hemen emon ebazan, azalpenen arabera, lehen komentatu dut alegazioen kontu hori heldu izan dala gaur, bueno, sailburuordeak gaur email bat bialdu dau, arratsaldean, ez dut eukin aukerarik irakurteko emaila, baina irakurten dodanean eta prest daukagunean, bialduko jatzue, bai zeuei, bi taldei, baita nik pentsatzen dut batzordera be bai, nik pentsatzen dut, jasangarritasun batzordera be bialtzeko moduko txostena da. Hain zuzen be, bialdu izan doskuna dalako, EH Bilduk, legebiltzarrean eskatutakoaren erantzuna. Beraz, erantzun berbera helduko jatzue, dinot EH Bildukoei, legebiltzarretik honantza, baina bueno, guri deferentziaz bialdu dosku galdera egin genduleko, zuek, plenoan galdetu zenduenean, eta horretara, erantzun berbera izango dala, hori esan nahi neban, bale? Beraz, pentsatzen dut bizer, eskuragarri eukingo dozuela, bale? Eta plenoa amaitzen da, baina, atzo esaustien badagoela parte hartzeren bat. Hurreratu mesedez, ez Eiderrek esaten dauelako, ez bada nik esaten dutelako, da hartu mikroa, nahi duzun lekuan. Bale, eskerrik asko. Zabalduko ditugu kolektiboan izenin nator, eta, bueno, lehenengo eta behin, aber, hurrengo baterako izango zan posible hitza hartzea justo tratetan dan gaian ostien, ez da posible. Ez apur bat zentzua galtzen dagoelako, baina, bueno, sin más. Irakurriko dute prestatu duguna. Udalaren jabetzakoak dien Faustegoienako 6 etxeak gazteontzako alokairura bideratzea, zein aurtengo enplegu plana Durangon hutsik dauden etxebizitzen erregistroa egiteko bideratzea, pozik hartzen ditugun berriak dira, gure herriko egoera ikusita ezinbestean eta lehenbailehen hartu beharreko neurriak zirelako. Hala ere, zabalduko ditugutik azpimarratu nahi dugu erabaki biak ala biak etxebizitza eskubidearen aldeko mugimenduak eta oposizioko alderdiek egindako lanari eta etengabeko eskaerei esker datozela. Arazo hau urte luzetatik baitator eta orain dela gutxira arte udal gobernuak ez duelako egoerari buelta emateko saiakera errealik egin. Bestalde, gobernu taldearen eta etxebizitza arloaren arduradun politikoekin elkarlana gauzatzeko izan ditugun zailtasunak aipatu nahi ditugu. Azkenik, gogoratu nahi dugu, 6 etxerekin ez dela arazoa konpontzen eta lanean jarraituko dugula herritar orok eta bereziki gazteok gurea den eskubidea, etxebizitza eskubidea bermatuta eukin arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Edozelan be, gobernu taldearen izenean eta erantzun moduan esango neuke gobernu talde honek buru belarri lan egin dauela, ez,. zuzenean nahiz eta zuek ez ikusi, eta logikoa danez, oposizioko taldiek be euren lana egin dabe horretarako dekielako talde bakotxak bere liberatua 50.000 euro inguru kobretan dabelako, eta horretara danon lana dalako. Eskerrik asko.